bizitza guretzat da. Hezkuntza legearen aurreproiektuarekin ados ez daudela erakusteko mobilizazio eta greba dinamika antolatu dute ELA, LAB eta Estela sindikatuek. Azaroaren 30ean mobilizazioak egin zituzten eta bart elkarra ateratzea egin dute Gasteizen hezkuntza arloko langileak egingo diren mobilizazioetan parte hartzera animatzeko. Publikoa ardatz izatea, euskara erdigunean jartzea eta segregazioari aurre egitea dira besteak beste hezkuntza legearen aurreproiekturako aldarrikapenetako batzuk. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongitorriak gurean gaur magazinera. Abenduak 13 ditu gaur asteartea. Atzoko elkarrateratzearen ondotik bihar mobilizazioak egingo dituzte ELA, LABek eta Estelasek euren aldarrikapenak hezkuntza legearen aurreproiektuan jasotzea dute helburu. Eusko Jaurlaritzak aurkeztutako Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legearen aurreproiektua ez dute begionez ikusten ELA, LAB eta Estela sindikatuek. Jaurlaritzak aurkeztu zuen hezkuntza lege aurreproiektuari ez esateko ordua dela uste dugu, eta abendu bukaeran bestelako testu bat aurkeztu aurretik, benetan langileontzat importanteak diren aldarrikapenak jasotzea da eskatzen duguna. Izan ere, salatzen dutenez, euren aldarrikapenak ez dira hezkuntza legearen aurre proiektuan jasotzen. Plazaratu ditugun aldarrikapenak eta modu zabal batean publiko ditugun horiek, jasotzea dokumentuan, baita ere gure sindikatu bakoitzak ere elegiteak egin dizkio eta ekarpenak egin dizkio prozesu guztian. Ez dira jaso hori litzateke gure helburua. Zirriborroak sistema duela betikotzen duela ohartarazten dute, eta uste dute gainera hezkuntza sailak ez duela urratzik egiten sindikatuek aldarrikatzen duten sare publiko bakar, euskaldun eta propioa lortzeko bidean. Nahiko genukena da, euskalduna izango den, buru jabea izango den, publikoa izango den, eta kurrikulum propioa izango duen, eta lan baldintza egokiak izango dituen, eta inklusiboa izango den hezkuntza sistema bat ez. Eta uste dugu, gaur egungo hezkuntza sistemak, hori guztia gainditzeko beharrezko izango lukeen lege batek norabide horretarako pausoak ezarri beharko lituzkeela, ez? Edo nola ere gogoratu dute 2021etik daramatela aurre proiektuari ekarpenak egiten. Prozesu honen hasieratik guk eskaini zaizkigun marko guztietan egon gea eta egoteko presa gaude, baina ez dugute bestelako aukerarik eman greba horiek baino. Eskaera horiek edo aldarrikapen horiek ez direla aintzat hartzen ari fase desberdinetan, ez? Hala, sindikatuen eskaerak aintzat hartzea eskatzeko mobilizazio dinamika abiatu zuten. Momentuz baina ez da negoziazio biderik ireki Jaurlaritzarekin. 15 egun hauetan ez direla gurekin harremanetan jarri, ez da negoziazio biderik ireki. Lehenago ere ez, eta langileak eta langileen ordezkariak, ez dugu prozesu guzti honetan protagonismorik izan negoziatzeko, ez? Alderdi politikoen artean hezkuntza akordio bat egin zuten, parte hartu dugu bakoitzak bere posizioa azaltzen, baina ez da inolako negoziaziorik eman. Sindikatuek gainera ez dute baztertzen mobilizazio gehiago egitea. Baina posible gu argi dago gure helburua eragitea dela. 12:30 aurrera izango dugu gurean Niko Itzarrez Euskal Herria Bilduren legebiltzarkidea eta luze hitz egingo dugu hezkuntza legearen zirriborroaren gainean. Beste gai batzuk ere gaurkoan, orain 10 egun Donostia ospitaleko zerbitzu buruek hasitako protestak segia izan duelako eta elkarretaratze bat egin dutelako Osakidetzaren kudeaketa auzian jartzeko. Eusko Jaurlaritzako lehendakari Iñigo Urkulluk hizpide izan du gaur gaia ekitaldi batean eta esan du protesta egin duten sendagileen aldarrikapenak ulertzen dituela eta konfiantza duela gatazkak izango duen bideratze egokian. Kudeatzaile talde berria jarri du Osakidetzak esian eta horren bidez konponbiderako urratsak egingo direla uste du Urkulluk. Donostialdeko erakunde sanitarioan piztutako krisia ez da baretu.
Zerbitzu buruek euren protesti eutsi diete. Goizeko lehen orduan elkarretaratzea egin dute Donostiako ospitale atarian Osakidetza kargugabetu dituen erietxeko arduradunak berriz hartu ditzatela eskatzeko. Itziar Perez Donostialdeko esiko kudeatzailea eta Idoia Gurrutxaga zuzendari medikoa dira kargugabetuak. Kargugabetze horien ondorio zuzendaritza eta lehia osoak dimisioa eman zuen eta abenduaren 2 ari dira Donostia ospitaleko atarian kontzentratzen, osasun sailaren elkarrizketarako deiaren zain. Bada Eusko Jaurlaritza elkarrizketarako prest agertu da. Inigo Urkullu lehendakaria gogorarazi du osasun saila eta Osakidetza plan estrategiko bat lantzen ari direla eta Donostialdeko esiko arduradunak arazoa konpontzen saiatzen ari direla. Ildo horretan lehendakariaren arabera Osakidetzak hazkunde krisia du eta horrek antolaketa aldaketak egitera behartzen du. Es posible que todos los hospitales cuenten con las mismas unidades hospitalarias o en un país de 2.100.000 habitantes hay que interpretar lo que es trabajar en red para garantizar a toda la ciudadanía los mejores cuidados, las mejores atenciones posibles. Krisi sanitario honen erdian bestalde Gotzone Sagardi osasun sailburua Eusko Legebiltzarran egon zen Osakidetzako euskara plana aurkezten astelehenean, baina Osakidetzan piztutako krisiaren inguruan etzen mintzatu. Hori ala oposizioak gogor egin zion. Erreakzio horien aurren sailburua gogorarazi du horretarako agerraldi bat eskatua duela eta dagokionean emango dituela eman beharreko argibideak. Bien bitartean baina Donostialdeko esiko zerbitzu buruak Osakidetzako zuzendaritzaren zain daude, egoera bideratu eta konpondu ahal izateko. Osasun sailak ordea ez die erantzun elkarrizketarako eginiko deiei. Bitartean goizero bilduko dira ordu berean auzia konpondu arte. Bagaia aztertuko dugu zuzenean Iñaki Iriondo naizeko kazetariarekin. Eguerdion, Iñaki? Eguerdion. Kaixo, Iñaki? Bai, ez da entzuten? Nik ez dut entzuten, ez dakit berak entzuten gaituen? Bai, entzuten dugu, barkatu Iñaki. Esaten ari ginen, ez da? Azken egunotako, Donostialdeko esian piztutako krisi hori ikusita, azken egunotako bilakara hori ikusita, ez dakit zenolako dimentsio hartzen ari den Osakidetzako krisiak? Bueno, irudi hau eliteen arteko krisi bat dela, ez? Eta zuzendaritza Osakidetzako zuzendaritza eta zerbitzu jefeen arteko krisi bada, eta badirudi baita ere, lehendakariak garrantzi gehiago ematen diola honi, sindikatuak gainbestetan egindako protestei baino. Egia da, azken egunetan, lehendakari bera sartu dela gai honi belarrit, sartu da, eta atzo esan daukago gauza batzuk, trampa pixkat ere badut, ez esaten du, hain herri txiki batean nahi dugu ospital guztietan denetarik egotea, baina ezken inork ez du eskatu ospital guztietan denetarik egotea. Hori inork ez du eskatu eta ez dut eskatzen ez esikoek, ez da ez inork. Orain arte, nik uste dut danak badakigula zelako neurriak duen herriak eta zer beharren. Baina badaude hor protesta batzuk beste gauza batzuk dakatik. Esiko jefeak daude azarretuta euren arteko liskar batengatik. Baina jente asko dago oso kezkatuta, deitzen duelako ambulategira eta ez diotelako telefono hartzen, ero ezin dutelako bere medikoarekin egon, eta nik uste dut hor dagoela benetako krisia. Hau da eliteen arteko krisi bat, garrantzi handia du, ikusten da min egiten diola Jaurlaritzari, ikusten da ere osasun saileko komunikazioa oso txarra dela, eta azkenean lehendakariak hartu du batuta, baina nik uste dut badagoela beste arazo bat Donostialdeko esitik kanpo eta nagusiagoa dela eta orokorragoa dela. Bai, osotasun bat dagoela, naiz eta azken krisia Donostiako esian piztu den ikusiko dugu egunotan zenolako pausoak ematen diren, elkarrizketarako bidea baldin eta badago. Beste gai bati buruz ere galdetu nahi dizugu, Iñaki, izan ere horixe da abiadura handiko trenari buruz, naiz zen idazten zenuen, Ezkeko geltokia egiten hasi eta urtebete eskazera bertan bera utzi dutela. Zer gertatu da? Eurak esaten dutena da, gobernuak erantzuten dutena da, ikusita hemendik
oraindik nez eta orain bukatu geltoki hau ez dela martxan jarriko, ez dakit hemendik 6 urtera artero, hobe dela dagoen bezala ustea eta ez gehiago egitea, ze bestela mantenimenduak eta vigilantziak eta koste handia izango zutelako. Ez da ulergarria, obra hauek ez dara mate 10 urte egiten. Joan zan urtean kontratatu ziren, eta joan zan urtean bazekiten horko arduradunek ze plazoetan eta ze epeetan ibiliko ziren. Zer dagoen atzean, asmatu daiteke. Badirudi, gaur egun, errezagoa dela azkenean Nafarroarekin egingo den lotura Gasteiztik egitea eta ez Ezkiotik. Naiz eta PNV Ezkioren alde egin, badirudi PSE, PSOE eta PSN pentsatzen ari direla, hobe dela eta merkeagoa dela Gasteiztik egitea lotura hori. Orduan, ez du zentzurik Ezkio itsason 600 inguruko biztanleen herri baten geltoki bat izatea, horrez bada izango gero, Y eta Nafarroaren arteko lotura hori, ez? Orduan, ikustu dut, atzean denetan hori dagoela. Iñaki Arriolak ezin du hori esan, ze bere beste alderdiak, bere Jaurlaritzako beste alderdiak oraindik mantentzen du Ezkiotik egitea lotura hori, baina ikustu dut atzean hori dagoela. Eta atzean dago obra honen improvisazio handiak nabari gelditzen. Izan ere ematen duten argudioa aipatu duzu ezta, azpiegiturak berritu beharko liratekela, urte beteko azpiegiturak izango lirateke, baina AHT-az osotasunean hitz egiten dugunean, badakigu hamarkadak daramatzatela proiektu honekin, eta eraikitako lehen azpiegitura horiek dagoeneko zaharkituta gelditu dira, berritu beharko direla, eta oraindik ere AHT-aren amaiera datarik gabe dagoela, amaierari gabeko proiektua ematen du. Ez dakit, zen nolako hausnarketa egiten duzun, kontuan hartuta proiektu honetara bideratu den inbertsio publiko guzti hori? Bueno, gelditzen da oraindik erdia baino gehiago egin gabe dago. Hori jakin behar da, ez? Dituzte obra asko, baina oraindik falta dira pila bat. Orain ari dira adibidez, tuneletan, arrisku-irteera horiek egiten, Europatik horrela inizi dutelako. Halako zubi eta tunel asko, igual, 10 urte daramate bukatuta, edo 5 edo 6 urte daramate bukatuta. Eta itxita. Itxita, jendea ez hartzeko adibidez. Horrek ere, desgaste bat izango du ziur. Eta oraindik ez da ikusten noiz bukatuko diren obra hauek gainera. Onartzen da merkantziarik ez duela eramango, hori izan zen bere garaian propaganda modu batez, esaten ez, egunean 1000 edo 2000 kamioi aterako zitula errepideetatik, orain, Arriolak esaten du ez daukala alako ikerketarik, berak, eman zuenean bere garaian zenbaki hori, eta ezin da jakin, gaur egun ezin da jakin ere zer egin daiteken egindako guztiarekin. Bukatu beharko den, hobe dela igual moratoria bat egin, baina arazo badago. Infrastruktura honek ez du beste esertarako balio. Abiadura handiko tren bat egiteko. Ez dauka geltokirik, ez da pasatzen, ez du balio tren normal bat ipintzeko, ze ez du herrien arteko loturarik. Orduan, ez da erreza jakitea zer egin daiteken, baina oraindik erdia egin gabe dago. Iñaki Iriondo, eskerrik asko gaurkoan gako guzti hauek emateagatik. Eskerrik asko zuei. Hurrengora arte.
Eta Osakidetzara bueltatuta, Osakidetzaren euskararen erabilera normalizatzeko 3. plana aurkeztu du Gotzone Zagardik Gasteizko Legebiltzarrean zerbitzuen hizkuntzan, laneko hizkuntzan eta sentsibilizazioan eragitea jarri ditu jomugan. 330.000 lagunek eskatu dute dagoeneko euskarazko arreta pazienteen 20% hain zuzen eta Osakidetzako profesionalen erdiak daukate egiaztatuta euskara maila. Euskara planak 3 printzipio osagarri ditu. Pertsonen hizkuntza eskubideak errespetatzea, enpatia erakustea eta erabiltzailearen hitzan komunikatzea zerbitzuaren kalitatearen berme gisa eta progresibotasuna helburuak finkatzeko orduan. Eta urtarrilaren 7 deitutako manifestazioaren atarian, sare herritarrak Gabonetan ere mobilizatzeko deia egin du. Plataformak azaldu du euskal presoek salbuespenezko neurriak jasaten dituztela oraindik ere, eta gradu progresioei eusteko eskatu du. Abenduaren 24an manifestazio bat egingo dute Gasteizen, eta abenduaren 31an mobilizazio bana abiatuko dute Basauriko eta Martuteneko espetxeetatik. Asteburu beran manifestazio eta elkarretaratzeak egingo dituzte Nafarroako zenbait herritan ere. Eta uztailaren 23an Akizen trenbidea blokeatu zuten bakegileak errugabe jotzeko eskatuko dute haien abokatuek Akizeko auzitegian. Ostegunean izango dute epaiketa 9 bakegileek eta 5 urtetik gorako kartzela zigorra eta isunak arriskatzen dituzte.
Ekonomia gaiei helduta Mercedes-Benzek baieztatu du Gasteizko lantegian ibilgailu elektrikoak ekoitziko dituela 2025-tik aurrera. Europako lantegietako banaketa erabakita Gasteizko planta elektrifikatzeko iragarritako 1.200 euroko inbertsioa baieztatzea falta da orain. Mercedes enpresak iragarri duenez 2025ean Gasteizko lantegian furgoneta elektrikoak ekoitziko ditu. Emilio Titosek Gasteizko plantako zuzendariak irailean aurreratu zuen albistea. Hala ere, Alemaniako multinazionalaren baieztapen ofiziala falta zen. Mercedes enpresak erabaki du Gasteizko lantegian gama altuko furgoneta ertaina fabrikatuko dela. Gaur egun egiten duen familiakoa bezalakoa baina elektrikoa. Gaur egun Gasteizen Mercedes enpresak V-klase, EQV eta Ebito Tourer furgoneta ertainak dagoeneko fabrikatzen du. Sindikatuek berriz salatu dute ez dutela informazio ofiziala jaso. Izan ere, aurreikusita dute bilera bat Bernd Krotmeier zuzendari berriarekin, eta bertan argituko dituzte proiektu honen zehetasunak. Hemos enterado por los propios medios, pero bueno, no obstante tenemos una reunión prevista con el nuevo director de Mercedes en Gasteiz. Preguntaremos a ver qué hay al respecto. Se puede haber conseguido un convenio mejor, visto que vienen furgonetas nuevas a la planta o modelos nuevos a la planta, que pudiera hacer que las condiciones de los trabajadores fueran mejores, puesto que esto indica que en Vitoria se hace buen trabajo, en Gasteiz se hace buen trabajo y que la empresa está contenta con lo que se hace aquí. Era berean, astelehen honetan Mercedesek iragarri du Polonian planta berria irekiko duela. Bertan furgoneta handiak ekoitziko dituzte, elektrikoak baita ere. Hautsi gurpila apustuen aurkako kanpaina aurkeztu du Gasteizko udalak. 14 eta 21 urte arteko gazteei zuzendutako kanpainak jarduerak, ekitaldiak eta eduki digitalak bilduko ditu. Kanpaina honen helburua da balioan jartzea sustantziarik gabeko adikzioak gizartearen arazoa direla. Besteak beste, ausasko jokoekiko eta kirol apustuekiko adikzio kasuak. Hautsi gurpila lelopean Gasteizko udalak eta Elkarrekin Podemos alderdiak apustuen aurkako kanpaina aurkeztu dute. Kanpaina honekin salatu nahi dute sustantziarik gabeko adikzioak. Besteak beste, ausasko jokoekiko eta kirol apustuekiko adikzio kasuak gizartearen arazoa direla. Izan ere, gazteen 24% iragarri du noizbait jokatu duela azken urtean. Kanpaina 14 eta 21 urte arteko gazteei zuzenduta dago. Izan ere, biztanleria hori askotan jokora eta apustuetara nolabaiteko arintasunez gerturatu ohi da. Benetako kontzientziarik gabe eta adikzio arriskuak berekin dakarren benetako neurria zein den jakin gabe. Kaltegabekoa dela pentsa dezakete, baina ez da hala. Jarduerak, ekitaldiak eta sare sozialetan eta beste plataformetan partekatutako diren edukiak abian jarri dituzte. Kanpainaren talde sortzailea Gasteizko gazteek osatu dute eta sorkuntza arloko profesionalen zuzendaritza artistikoaren pean lan egin dute. Egindako lanetik adikzio batek sortzen dituen 4 etapak islatzen dira bideoan, aurkikuntza, amezkeria, galera eta alternatiba. Bideo horiek osatzeko gorputz adierazpenaren bidez, egoera eta sentimendu horien bir sortzen dituzten laudantza sortu dituzte. Y, por ejemplo, muchos de los participantes, el laboratorio de AD, la gente de ahí, nos ayudó mucho como a meternos en el papel. Como habían investigado tal, nos enseñaron a cómo meternos y pues había momentos en los que sentías de verdad cómo se sentía la gente que está metida en las apuestas, lo cual te da muchas más ganas de ayudarles a que salgan de ahí, que salgan de su rueda. Y fue un proceso bastante muy bonito. Abenduaren 15ean, kanpaina osatzen duten 8 lan horiek aurkeztuko dira Gasteizen Kubikaretoan hain zuzen ere.
Eta eguneko beste fokua Zumarragan eta Urretxun dago, gaurkoan ospatzen ari direlako Santa Lutzi feria. Itxaronaldiak merez izan du eta 2 urteko etenaldiaren ondoren heldu da berriro ere. Pandemia aurreko formatua berreskuratu du, bertako produktuen azoka, musika emanaldi eta kirol jaialdiekin. Gazte gripea dela eta ez da oiasko eta kapoi sariketarik izango aurten denaren. Euskal Herriko produktuen salmenta, Arabako Errioxako ardo azoka, txapelketen zari banaketa, egitarau oparoa dute gaurkoan. Kirolak ere, aparteko tartea izango du Santa Lutzi egunean, herri kirol jaialdia, profesionalen arteko pilota partidak eta ohiko idiprobak izango dira. Musika eta kirolaz gain, argazki ralia ere izango da goiz guztian zehar, eta nola ez, hartzintzakur erakustaldia ere. Eta nazioartera begira jarrita Peruko gobernuaren aurkako manifestazioetan hildakoak 7 dira eta zauritatuko poliziak 100 baino gehiago dagoeneko. Manifestariek Pedro Castillo presidente ohia askatzea eta presidentetzarako hauteskundeak deitzea eskatzen dute. Dina Baluarteren gobernuak larrialdi egoera ezarri du 60 egunez herrialdeko 3 eskualdetan eta eskusidatzitako eskutitz bat zabaldu du Castillok sare sozialetan. Idatzian adierazi du Baluarte usurpatzaile bat dela, bahituta daukatela, ere salatu du agintari ohi espetxeratuak, Peruko hauteskundeak 2024 aurreratzea asmo ditu Baluartek. Eta Belgikako poliziak Europako Parlamentuaren egoitza miatu du Bruselan Qatargate auziagatik. Belgikako poliziak miaketa egin du arratsaldean Europako Parlamentuaren egoitzan, Bruselan, Qatarrekin lotutako ustezko ustelkeria auzia ikertzeko beharrezkoak diren datuak konfiskatzeko. Qatarrek ukatu egin du Europarlamentuko ustezko ustelkeria kasuarekin loturarik izatea. Gurera bueltazu, Zitzuliak 2023ko etapen irteerak eta helmugak jakinarazi ditu. Lasterketa Gasteiztik abiatuko da apirilaren 3an eta Eibarren amaituko da hilaren 8an larunbatean. Eta Arabako artxiboak Foru Aldundiaren argazki ondarea zabaltzeko ataria da Foto Araba. 2022ko ekainean inauguratu zen eta bertan 10.000 argazki argitaratuta zeuden. Gaur egun 100.000 argazki daude eta datozen hilabeteetan atariak bere edukiak areagotuko ditu. Horrekin utziko zaituztegu eta segituan izango gara bueltan eguneko elkarrizketarekin. Gaurkoan Ikoitzarrez Euskal Herria Bilduren legebiltzarkidea izango dugu. Orain arte. Foto Araba, Arabako artxiboak Foru Aldundiaren argazki ondarea zabaltzeko ekimena da. Izan ere, etengabe hazten ari den proiektua da. Aurten, ekainean hain zuzen ere, inauguratu zen 10.000 argazkirekin. 6 hilabete igaro ondoren, bikoiztu eginda volumena eta doako kontsulta eta deskargatzeko argazki historiko gehien dituen Euskadiko webgunea bihurtu da. Atariak 195.000 kontsulta baino gehiago jaso ditu. Irudi kopurua azkeneko handitzearekin batera, Foto Arabak erakusketa virtual bat erantzi du. 1954an Deportibo Alavés taldea lehen maila igo zen garaikoa. Horrekin batera, espezialistek egindako 5 erakusketa tematiko argitaratu dituzte. Arabaren eta Arabako gizartearen eraldaketa aztertzen dutenak besteak beste. Seguir creciendo tiene una gran importancia. Significa que las colecciones fotográficas del archivo
pueden consultarse públicamente de la forma más accesible posible, tanto para dar a conocer su gran valor a toda la ciudadanía como para garantizar su conservación futura. Datozen hilabeteetan proiektuak bere edukiak areagotuko ditu eta atarian sartuko dira Eusko Jaurlaritzena, Kultura eta Kirola Ministerioarena eta Europar Batasunarena. Kaixo, gaurkoan Zaraitzu ibarrera gerturatuko gara. Batetik Otsagi herria ezagutuko dugu. Eta bestetik Zaraitzu ibarreko Itzaltzu herrira joanen gara. Bertan, kondaira polit bat entzunen dugu. Etorri nahi duzu, Guazen! Joseba, Otsagiko plazan. Apa, hemen gaude, ezta? Hori da. Non gaude? Otsagiko plazan, bai, baina zergatik bildu gara hemen? Dantzariak hemen dantzatzen dutela, edo egiten dutela bere... Dutela edo duzuela? Bueno, hori. Dugula ekita. Kasu estaliko duzu erretako Izaskun eta olatz eta Izaskun. Otsagabean gaude? Otsagabeiko biztanleak biak. Zu ja baitare. Zarauztarra, baina hemen Otsagabin bizi zarena, ezta? Itzaltzura batez ere garri zaituzet, baita ere Gartxoten historioak kontatzeko. Korridorea osorik zugabe Ez dadia izan inoretxean Sergio, ni zurekin elkartu naiz, gehien bat, Oripean egunaren inguruan hitz egiteko. Bertan ospatzen duzuen egun bat da, jai bat da, baina zer da Oripean? Ohartu orduko Egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan gurean dugu Ikoitzarreze, Euskal Herria Bilduren legebiltzarkidea, hezkuntza idazkaria ere, eguerdion. Eguerdion. Hezkuntzaz arituko gara, ordu erdi honetan zehar, zuzen ere biharko dituta dutelak labek eta estilazek, mobilizazioa, hezkuntza legearen zirriborroaren aurka, ulertzen dituzu egiten ari diren kritikak? Bai, nik uste dut ulerkorrak direla sindikatuek maigaineratu dituzten kritikak eta maigaineratu dituzten ekarpenak eta, samarra dukagu Euskal Herria Bildutik ere bat egiten dugula kritika horiekin eta bat egiten dugula sindikatuek modu orokor baten egin dituzten aldarrikapen horiekin, ez? Iruditzen zait, legitimoak direla egiten dituzten aldarrikapen horiek eta, sindikatuek oraingo honetan greba aukeratu dute mobilizazio esparru gisa eta guri era bat zilegi iruditzen zaigu hori. Dena den, iruditzen zait ere, eta guk ere ariketa hori egin dugu, ezta? Eta nahiko nahaztia dago giroa, eztabaida pilpilean dago, hezkuntza lehen lerroa hartu du, eta iruditzen zait, sosegua behar dugula, eta nolabaiteko brotxa lodi horretatik aratago, pintzel fina ere behar dugula, ezta? Eta hori dela eta, sortu den nahazmen honekin nolabait esatearren, edo pilpilean dagoen eztabaidarekin, gu saiatu gara nolabait ariketa bat egiten, izan ere hezkuntza akordioa lortu genuen hortatik ona,
gauza asko entzun dira, eta guk berresten dugu hezkuntza akordio hori ona dela, egokia dela, bide bat irekitzen duela, edo irekitzen lagunduko duela, eta horren norabidea, guk ere gure proposamenak egin ditugu, mahaigaineratu ditugu, eta edozeinek planteatzen dituen ekarpenak modu positiboan badira, ongi etorriak dira, bai. Baina egiten diren kritiken artean, esaten da ez, hezkuntza itun horretan lortu zena ez dagoela islatuta zirriborroan, hori horrela da? Bai, guk ere irakurketa antzekoa egiten dugu, ez da? Gure ustez, zehaztapen handiko akordio bat lortu genuen hezkuntza akordioan, iragan ikasturtean apirilaren 7 hortan, eta kaleratu den lehenengo zirriborra hau, legearen aurre proiektu hau, gure ustez, lausotu ditu helburu guzti horiek, hezkuntza akordioak zituen gako nagusiak edo gai nuklearrak lausotu dira lehenengo zirriborra horretan, eta guk ere publikoki hala adierazi dugu, bai legebiltzarrean eta baita legebiltzarretik kanpo ere, eta gure kexa hori ere helarazi diogu hezkuntza sailari berari, iruditzen zaigulako eta apur bat hartuta duela aste batzuk Save the Childrenek egin zuen jardunaldi baten komentatu zutena, guri iruditzen zaigu hezkuntza lege proiektu honek izan bar duela hezkuntza akordioa beste zehaztasun maila izan bar da hezkuntza akordio horrek zeukanaren tamainakoa, eta iruditzen zaigu kaleratu den lehenengo zirriborro honetan bintzat, esan bezala hutsune nabari batzuk badaudela, baina denbora daukagu ere hutsune guzti horiek zuzentzeko. Aurkezten den zirriborroa aztertuta sindikatuek diote, ezta, egungo hezkuntza eredu duala betikotuko lukeela zirriborroa bere horretan. Hala da hori ere? Zirriborroa bere horretan dagoen bestela, interpretazio askorako ematen du, eta beraz, egungo sistema duala betikotzeko, aukera edo arrisku hori ere egon liteke mahai gainean. Horregatik, guk atal horri dagokionan egiten dugun balorazioa da, hezkuntza akordioan oso ondo zehaztu genuen, eta konsensua lortu genuen Euskal Hezkuntza Zerbitzua, alegia ikastetxeek diru laguntza publikoak jasotzeko zer nolako bete behar dituzten, oso ondo zehaztu genuen hezkuntza akordio hartan. Eta iruditzen zaigu, bete behar horiek ez daudela behar bestela islatuak aurkeztu zaigun aurre proiektu honetan. Eta beraz, nik uste dut, bueltatu behar garela, atal honi dagokionan bueltatu behar gara, hezkuntza akordioak markatu zuen zehaztasun guzti horretara, eta inungo zalantzarik ez daukat, hezkuntza akordioan adostu genuena zela zuzen ere egungo egoerarekin bukatzea. Alegia, hezkuntza akordioan zehaztu genuena da kontzertazio unibertsalarekin bukatzea. Eta beraz, legeak ezin ditu interpretazioak eskaini horri dagokionan, eta beraz, ze bete behar duen ikastetxe batek diru laguntza publikoak jasotzeko oso ondo gelditu behar da, eta gelditu beharko litzateke gure ustez hezkuntza akordioan erredaktatua dagoen bezala. Unibertsalizazio hori dena den nola eman daiteke? Zuek konfluentzia bati buruz hitz egiten duzu, ez? Zertan datza konfluentzia hori? Bai, guk uste dugu momentu historiko bat bizitzen ari dela euskal hezkuntzagintza, nolabait esatearren, momentu oso importante baten aurrean gaudela, eta beraz, inor ez dagoela soberan hezkuntza sistema propioaren bide hori urratzeko. Eta nolabait, iruditzen zaigu bakoitzak duen onena eman bar duela euskal hezkuntza sistema propioaren alde. Eta horregatik guk konfluentziaz hitz egiten dugu. Iruditzen zaigulako egun dauden ikastetxe guztiek badutela edo izan dezaketela euskal hezkuntza sistema horri aportatzeko, ezta? Eta guk konfluentziaz hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu bizkarrematetik baino elkarlanetik egin bar dugula bide hau. Eta horren norabidean ere, duela aste batzuk ere publiko egin genuen adierazpen baten aipatzen genuen, ezta? Guk aitortza egiten diogu herri honetako euskal hezkuntza mugimenduari, egin duelako kasu askotan administrazioa egiteko gai izan ez den hori, egin duelako modu positiboa baten, modu eraikitzaile baten, eta horregatik iruditzen zaigu importantea dela eta bere biziko garrantzia hartzen duela, adibidez, Euskal Eskola Publikoko komunitate guzti horri aitortza egitea, egin duen lan ikaragarriagatik, besteak beste, euskalduntzearen alde, kultur transmisioaren alde, edota segregazioaren gaia lehen lerrora ekarri duelako, eta aitortza egiten diogu ere noski ikastolen mugimenduari, autoeraketa hortatik, ez da, frankismo garaitik ona kultur transmisioan, naziogintzan egin duen ekarpen ikaragarriagatik. Eta aitortza horietatik, iruditzen zait, inor ez dagoela soberan, eta batez ere, Euskal Eskola Publikoaren komunitate guzti horren doaia eta baita ikastole mugimenduak eskaintzeko dukan guzti hori bolkatu beharko genukela konfluentzia baten eta elkarrekin egin beharreko bide baten. Baina konfluentzia horretan non gelditzen da esaterako kristau eskola?
Nik uste dut, badirela, ekarpen positiboa egin dezaketen kristau eskolak ere, baina beti ere, iruditzen zaigu errespetatu beharko dutela hezkuntza akordioan gehiengoz adostu genuen hori. Eta da, laikotasunaren printzipioa. Hezkuntza akordioan, bazegoen puntu bat, laikotasunari erreferentzia egiten ziona, eta hain zuzen ere, aipatzen zen, ikastetxe batek, dirulaguntza publikoak jasotzeko baldintzak bete behar dituela, eta beraz, laikotasunaren printzipioa garatu beharko lukela. Eta horrek eskatzen du, doktrinamendurik ezin izango duela eman ikastorduetan, ezta? Eta beraz, baldintza horiek betetzen baldin baditu, eta prest baldin badago, laikotasunarena bestela gainontzeko baldintzak betetzeko, gure ustez, parte hartu beharko luke ere Euskal Hezkuntza Zerbitzua deituko diogun zerbitzu berri horretan. Eta beraz, momentu historiko honetan berriz dinot, bide hori urratzeko konpromesoa eta borondatea kristau eskolek ere bere gain hartzen baldin badute, bete behar guzti horiek errespetatuta, Euskal hezkuntza sistema berri horren ere ikuntzan ere ongi etorriak izango dira. Doakotasunarena da beste ertz bat, ezta? Doakotasun erreala bermatu behar dela defendatzen duzu, zein eratara egin daiteke hori? Kontrol mekanismo zorrotzak zehaztuz. Doakotasuna da gaur egun betetzen ez den gauza bat gure hezkuntza sisteman, eta gainera segregazioa eragiten duen faktore nagusietako bat, ezta? Eta hainbat ikerketek esaten digute, segregazioarekin bukatzeko eman barko litzateken lehentasunezko urratsa izan barko litzatekela kuoten kobrantzarekin bukatzea. Gainera, badugu indarrean dagoen araudia, zeinek debekatzen duen kuoten kobrantza hori egitea, eta beraz, gure apostua argia da, kuotak ezin dira kobratu. Eta horretarako, kuota kobratzen dituzten eragile guzti horiekin hartu eman izan barko luke Jaurlaritzak, eta ikusi barko litzateke, berandu baino lehen kuota horiekin nola bukatu. Besteak beste, hezkuntza akordioak ere jasotzen duelako, doakotasun erreala bermatuko dela, eta importanteena, kontrol mekanismoak martxan jarriko direla, doakotasun erreal hori bermatzen dela ziurtatzeko. Eta beraz guk, berriz dinot, bueltatzen naiz, hezkuntza akordioan adostu genuen hortara. Kontrol mekanismo zorrotzak behar ditugu doakotasun hori bermatzeko. Baina dagoeneko izan beharko lukete, desagertu beharko lirateke kuota horiek aipatu duzun bezala, ez da? Zergatik orain ez da bermatzen hori eta gerora bermatu daiteke? Suposatzen dut, Jaurlaritzak ez dituelako behar besteko kontrol mekanismoak jarri. Hor, ikuskaritza zerbitzuak jarri barko dira horretan ere lanean, eta guk, duela hilabete pare bat, kontrol bilkura baten ere, Bildarratza helburuari doakotasunaren inguruan galdetu genion, eta adierazi zigunaren arabera da, Jaurlaritzak baduela konpromisoa betetzeko hezkuntza akordioan zehaztu genuen hori, eta beraz, kontrol mekanismo horiek aktibatzeko, eta guk horren alde egingo dugu, bai. Baina ez duzu ikusten orduan arriskurik, ez berriro ere gertatzea kolokan egotea, mekanismo horiek ez egotea, edota ez bermatzea doakotasun hori? Ez, besteak beste, hezkuntza akordioa sinatu genuen lau alderdi politikok jarraipena egiten diogulako, edo egingo diogulako neurri horri beste askori bestela. Eta hor, hezkuntza akordioa sinatu genuen egunean bertan, adostu genuen lau alderdion artean eta hezkuntza sailaren artean, hezkuntza akordioaren jarraipen batzorde bat sortzea. Eta jarraipen batzorde hori modu periodiko baten aldiro biltzen ari da, eta jarraipena egiten diogu betetze mailari Jaurlaritzak ematen dituen urratsen betetze mailari. Eta bat izango da noski, doakotasun erreala bermatzeko Jaurlaritzak ematen dituen pausuen jarraipena egiteari, noski. Eta ereduari dagokionez, zuek egiten duzue publiko komunitario baten alde, eredu publiko komunitario baten alde, ez? Zer esan nahi du horrek zehazki? Lehen aipatu dudan konfluentziaren bidetik ulertzen dugu guk eredu publiko komunitario hori. Egia da, guretzako Euskal Herria Bildurentzat, iazko ikasturtean zehar, gure militantziaren artean, bilkideen artean, gogo eta prozesu bat abiarazi genuen, non definitu genuen gure hezkuntza eredua, gure hezkuntza proiektu estrategikori zein den. Eta etorkizun baten, epe luze baten, bai argi ikusten duguna da Euskal Herriak behar duela Euskal hezkuntza sistema publiko burujabe bat. Baina hezkuntza sistema publiko burujabe hori lortzeko hainbat urrats eman behar dira. Eta orain iruditzen zait, bide horretan lehenengo fase baten kokatzen garela, konkretuki Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, eta lehenengo fase hori itzuli da hezkuntza akordioan. Orain, hezkuntza akordio hori lege bihurtu behar da, eta lege hori garatu behar da. Eta iruditzen zait, guk definitzen dugun sistema publiko komunitario horren norabidean, hezkuntza akordioak
trantsiziorako urrats bat ematen duela, hasiera abia puntu bat markatzen digula, eta bide honean kokatua dagoela hezkuntza akordio hori, baina bidea luzea da oraindik, eta esan dudan bezala, konfluentziaren norabidetik edo bidetik ikusten dugu guk sistema berri horretarako jauzia. Zer jaso beharko luke legeak, ala behar, behin betiko legeak? Bueno, nik uste dut, lege horrek egin behar duen ariketa da, hezkuntza akordioa ahalik eta modu fidelenean jaso, ezta? Eta hezkuntza akordio hori nolabait instituzionalizatu beharko luke etorkizuneko hezkuntza legeak, alegia bihurtu behar du, artikulatu, bihurtu behar du lege, alderdien artean adostu genuen hezkuntza akordio hori. Eta gure ustez, baditu utxune batzuk edo gabezi batzuk gaur egun aurkeztu zaigun aurre proiektu horretan edo zirriborro horretan agertzen ez direnak. Aipatu duan bezala, hoien artean esanguratsuena guretza da, Euskal Hezkuntza Zerbitzua akordioan definitu genuen hori, ez dagoela behar bestela definitua. Eta esan dudan bestela, ikastetxeek zer nolako baldintzak, zer nolako bete behar dituzten laguntza publikoak jasotzeko, hori legean ere ahalik eta zehatzenen definitu behar da. Gero badago beste gai bat, hezkuntza legean nahiko modu lausoan agertzen dena, eta da segregazioarena, eta gure ustez hezkuntza legeak jaso barko lituzke segregazioari aurre egiteko neurri espezifikoak. Badaude hainbat neurri ere desagertu edo lausotu direnak, eta adibidez guretzat importantea da euskera eta euskal kulturaren transmisioa legean ahal ondoen definituta agertzea, eta laugarren atal batera aipatzen ari gara, edo esaten dugu agertu behar dela legean, eta hori izango litzateke udalen papera. Iruditzen zaigu ere, hezkuntza akordiotik legea aurre proiektu honetara, udalen papela nolabait disolbatu dela, eta beraz, udalek zer nolako rola jokatuko duten sistema berri guzti hontan, legeak hobeto artikulatu beharko luke. Normala da, gertatu dena, zirriborroan jaso ez izana itunean jasotako guzti hori? Ez dakit normala den edo ez, baina egia da aldaketa bat nabaritu dugula. Baliteke, hezkuntza sailaren ikuspegia izan dela lege bat ahalik eta zabalena egitea, ahalik eta kontsentsu gehien lortzeko, ez? Eta hori autu bat izan daiteke, eta guk ere uste dugu hezkuntza lege zabal bat behar dugula, etorkizunean egongo den gobernuak nolabait bere modura garatu dezan. Baina beti ere, oinarri oso finko batzuk eta oinarri oso zehatz batzuk izan barko ditu ere lege horrek. Eta oinarri horiek baditugu adostuak legebiltzarraren 180 babestu genituen, eta hezkuntza akordioan islatuz diren. Eta beraz, ez dakit normala den edo ez, baina baina baritu dugu, deskafeinatu dela nolabait edo baretu dela hezkuntza akordiotik legera egin den bide guzti horretan edukietan, ez? Eta guk buelta egiten dugu hezkuntza akordiora, eta eskatzen duguna da, behintzat, tramite parlamentarioa abiarazi baino lehen, berreskuratu dezala, bai akordio horrek zeukan letra txikia, baina baita espiritua bera ere. Uste duzu horren muinean dagoela sortu den arraboltzu guztia hezkuntza zirriborroaren aurrean, kritikak, manifestazioak, grebak, izan ere, mesfidantza sortu du, ez? Horrelako gai garrantzitsuak, oinarrizkoak direnak hezkuntza itunean jasotakoak zirriborroan ez jasotzea? Bai, eta ulerkorrak dira, ez da? Nik uste dut hezkuntza akordioak sortu zuela euskal jendartean nolabaiteko ilusio bat, eta albiste on bat izan zen herri honentzat hezkuntza akordio hori lortu izana. Edukiengatik eta baita legebiltzarreko lau alderdi politiko nagusiok babestu genuelako, eta horrek ilusio bat sortu zuen. Egia da, hilabete hauetan aldaketak egon direla akordio horretatik legearen lehengo zirriborro hortara, eta nolabaiteko nahasmena sortu duela, eta hainbat sektoretatik kritikak jaso dituela. Nik uste dut, hezkuntza sailak entzun duela, edo espero dut behintzat hezkuntza sailak entzun izana kritika guzti horiek, guk ere, Euskal Herria Bilduk ere, helarazi dizkiogu gure kexak hezkuntza sailari, gure zalantzak, eta gure proposamenak ere egin ditugu, hobetu dadin, gobernu kontseiluak etorkizun baten onartuko duen lege zirriborro edo lege proiektu hori. Berriki egin duzu Euskal Herria Bildu hezkuntzari buruzko konferentzia, Kataluniako hezkuntza sistema ardatz izan da, ez? Edo adibide izan da, zenolako ondorioak jaso dituzue?
Bueno, goi mailako konferentzia bat antolatu genuen aurreko astean, herrialde katalanetatik etorritako hiru kide izan genituen, eta gainera oso aberasgarria izan zen, izan ere, hiru kide hauek aukeratu genituen badutelako zerikusia Katalunian legea sortu zutenetik honako ibilbide guzti horrekin, ezta? Eta hori dela eta egungo hezkuntza sailburu ordea gonbidatu genuen, gonbidatu genuen ere bere garaian Kataluniako hezkuntza legea egin zuen garaiko hezkuntza sailburu ordea, eta horre guztiak nolako implementazioa duen udal mailan jakiteko, egungo Lleidako alkatetzako kidea gonbidatu genuen ere bai. Eta hiruren artean irakaspen asko utzi zizkiguten mahai gainean, eta nik uste dut ondorio oso positibo batzuk jasotzen ditugula, batez ere, ez dugulako nahi herrialde bateko edo besteko eredua kopiatu eta gurera ekarri, baina bai nahi dugu indarrean dauden eredu horietatik ikasi. Eta nik uste dut, hainbat irakaspen mahai gainean plazaratu ditzakegula, ez? Eta nik mahai gainera ekarri nahi dut, 2009an sortu zutela edo eraiki zutela, adostu zutela Kataluniako hezkuntza legea. 2009tik 2022ra denbora asko pasatu da, eta beraz, nik ekartzen dudan jardunaldi horretatik, konferentzia horretatik ekartzen dudan lehenengo irakaspena da, hezkuntzan aldaketak ezin direla egun batetik bestera eman. Eta 2009an lortu zuten hezkuntza lege bat Katalunian, 2022an daude, eta badituzte funtzionatzen dieten eta funtzionatzen ez dieten hainbat kontu. Eta orduan, ekartzen dudan lehenengo irakaspena da, lasaitasuna behar dela, gauzak ondo egin behar direla, gauzak sakontasunez egin behar direla, eta adostasunaren bidetik baldin badatoz, hobe. Baina, inondik inora ezin dugu pentsatu hezkuntzan aldaketak egun batetik bestera arrapaladan etorriko direla. Eta beraz, lehenengo irakaspena da, lasaitasunarena eta denboraren beharra. Beste gako bat ere, beraiek mahai gaineratu zigutena da, ausardiarena. Eta hezkuntzan, herritar guztiek modu baten edo bestean hezkuntzarekin lotura zuzena daukagu, espada seme-alabak ditugulako da, hezkuntza sistematik pasatu garelako, edo lagun bat irakasle edo jangeletako langile dugulako, eta beraz, hezkuntzarekin implikazioa Euskal Herritarrorok daukagu. Eta beraz, oso gai esanguratsua eta importantea da Euskal jendarte guztiarentzat. Eta katalanek ere, aipatu zigutena da, benetan kontsentsuak lortzea ze importantea den, neurri tinkoak hartu behar direla, eta batzutan hartzen diren neurri horiek ez direla mundu guztiaren gustokoak. Baina, benetan seriotasunez hartzen baldin badira, ez dugula beldurrik izan behar, gauzak txartu egin, aitortu, eta beste modu baten, modu hobeago baten diseinatzera, egitera, eta abar. Eta beraz, ausardiaren kontzeptu hori ere ekartzen dut nik konferentzia hortatik. Eta bukatzeko lan titular nagusi bezala ekartzen dudan hirugarren irakaspena konferentzia hortatik izango litzateke instituzio eta erakunde ezberdinen artean lantzen ari diren elkarlan eta saretzea. Eta hor, hezkuntza kontseilaritzak, hezkuntza departamentuak funtzesko papel bat betetzen du, lidergo papel bat betetzen du, baina Katalunian guk hemen bultzatu nahi dugun bezala funtzesko papera jokatzen dute udalek eta maila lokaleko instituzio guzti horiek. Eta nik uste dut ere gurean horren bidean joan bar garela, izan ere defendatzen dugu kilometro zero hezkuntza, gertuko hezkuntza defendatzen dugu, iruditzen zaigulako gainontzeko politiketan bezala udalak direla herritarrengandik gertuen dauden instituzioak, eta beraz herritarren beharrak hoberen azebeteko dituzten instituzioak. Eta horretan, nik uste dut hezkuntzan ere, ikasleen beharrak hobeto ezagutzen dituzten instituzioak udalak dira, eta beraz Kataluniatik ere, hezkuntza saila eta udalen arteko elkarlan hori ere oso aberasgarria gurera ekartzeko izan daitekela iruditzen zait. Kataluniako hezkuntza sistemak ere badu integratua hizkuntzaren auzian murgiltze eredua, ezta? Gurean ere hori posible izango da? Bueno, nik uste dut posible izatea baino dela, hemendik egiten dugun irakurketa ahalik eta zintzoena egitea eta ahalik eta objektiboena egitea, ezta? Katalanei funtzionatu die, katalanezko murgiltze eredua, hala esan ziguten, eta hala da, ehuneko oso handi batek, ehuneko 80tik gora babesten du Katalunian beraien murgiltze eredu hori, eta gainera kohesio sozialerako, aukera berdintasunerako eta inklusiorako eredu hori dute ardaztuta hezkuntza sistema eta blaitu egiten du hezkuntza
hezkuntza sistema guztia. Nik uste dut hemen badagola beste kontsentsu orokortu bat, eta hezkuntza akordioak ere hori horrela jasotzen zuen, eta da, jauzi bat eman behar dugula euskalduntzean. Eta nik uste dut argi gelditu dela, eta euskalgintzak eta hezkuntza komunitateak ere hala adierazi digu azken hamarkadan, indarren dauden A, B eta D ereduek ez dute behar besteko euskalduntzea bermatzen. Eta beraz, jauzi bat eman behar dugu bestelako eredu baten norabidean. Horrek zer nolako itzulpena du? Hezkuntza akordioak itzulpen zehatz bat egin du horrena, eta ikaste eredu orokortu baten inguruan hitz egiten genuen. Eta hezkuntza akordio horrek ere zehazten zuen guretzako funtsezkoa zen gauza bat. Eta da, zer nolako hizkuntz gaitasuna lortu behar duen ikasle orok, berdin du ze ikastetxetan egon, zer nolako hizkuntz gaitasuna lortu behar duen derrigorrezko hezkuntza bukatzean, DBH laugarren maila bukatzean. Eta hori B2 izan zen, Europako markoak agintzen duen B2 maila izan zen hori. Eta horretaz gain, helburu hori zehazteaz gain, aipatzen genuen hezkuntza akordioan ere, ikastetxe orok definitu beharko duela hizkuntz proiektu bat, hizkuntz proiektu hori gainera egon beharko da bere inguruko egoera soziolinguistikoari egokitua, eta horren arabera hezkuntza sailak bitartekoak eskaini beharko dizkio eta lagundu beharko du bide horretan ikastetxe bat edo beste. Eta azken finean definitu genuen filosofia da, katalanek duten filosofia, ez da? Eta da, etxetik euskera gutxien dakarren horri, euskera gehiago eskaintzea eskolaldian ikastetxeetan. Eta guk horren alde egingo dugu. Euskal kurrikulumaz ere badakezka, ez da zergatik ez da hitz egiten ari kurrikulumari buruz? Bueno, ez da hitz egiten ari, baina azken asteetan plaza publikoa ere hartu du, eta Euskal Herria Bilduk Euskal Kurrikulumaz ere hitz egiten du. Gogorarazi nahi dut ere, joan den asteburuan, Durangoko azokan adibidez, Euskal Kulturgileek adierazpen bateratu bat egin zutela, hain zuzen ere eskatuz, hezkuntza legea jaso beharko lukeela euskal kulturaren transmisioa. Eta nik uste dut horretan kontsentsu nahikoa ere badagola. Hezkuntza legeak inork ez du zalantzetan jartzen, edo gutxik bakarrik jartzen dute zalantzetan, euskal kultur transmisioa legez bermatu behar duela. Eta nik uste dut horren alde ere adostasun politiko berriak lortzeko borondatea badagola eta aukera errealak ere badaudela. Eta ez dugu ahaztu behar, kurrikulumari dagokionean, zoritxarrez, oraindik ere, Espainiar estatuaren menpeko herri bat garela, eta beraz, gure kurrikulumaren, momentu honetan, gure kurrikulumaren erdia, Madrilek duen lege organiko batek zehazten duela. Eta orduan, herri zapaldua garen enean, indarrak batzea bere biziko garrantzia deuka momentu honetan, eta adibidez, kultur eragile ezberdinek eta kulturgintzak egin duen ekarpenan, ikuste dut oso modu positiboan irakurri behar dugula, eta alegindu behar garela kontsentsu politiko berriak lortzen, legeak bermatu dezan euskal kultur transmisio hori. Adostasun zabalez hitz egiten duzunean, ez duzu arriskurik ikusten agian alderdi politikoren batek izatea pisu gehiago besteek baino? Nik uste dut, eztabaida politiko dezente eman genituela hezkuntza akordio hori lortu genuenean, hezkuntza akordio hori lortu genuenean, zehaztu genuen adibidez, euskarak eta euskal kulturak gure hezkuntza sisteman izan behar duten rola eta jokatu behar duten papera, eta izan behar duen pisua. Eta nik uste dut, alderdi batek edo bestek bestelako maniobrarik egiten baldin badu, hori aldatzeko, azaldu beharko du zer dela eta egiten dituzten aldaketa horiek edo proposatzen dituzten aldaketak, baina gu fidelak izango gara, sinatu genuen akordio horrekin, eta iruditzen zaigu norabide honean lortu genuela nahiko adostasun euskara eta euskal kultur transmisioaren alde, eta hori defendatuko dugu guk hezkuntza lege horretan. Bestelako alderdirik, bestelako erabakirik hartzen baldin badute, ikusi beharko dugu norarte egiten dioten uko hezkuntza akordioari edo ez. Ezin du ahaztu Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legeari buruz ari garela, zein punturaino ekin dakioke ez lurraldetasunari hemendik? Guk uste dugu hemendik ere bide bat ireki dezakegula lurraldetasunaren afera, Euskal Herri osoa aintzat hartzen duen behintzat aipamenak egon daitezen legean. Gu konstiente gara, gaur egun, gauden momentu honetan, 2022-2023 garren urtean, hau Araba, Bizkaia eta Gipuzkoarako hezkuntza legea izango dela. Eta guri iruditzen zaigu, urratsak eman behar ditugula, eta lege honek ere urratsak eman behar dituela, Euskal Herri osorako hezkuntza lege bati bidea egiteko.
Badakigu, momentu honetan, zer nolako indar harremanak ditugun legebiltzarrean, eta badakigu zaila izango dela, modu batean edo bestean, erabateko adostasuna lortzea honen inguruan, baina guk uste dugu ezin diogula atea itxi edo behintzat, lege honek ezin dizkiola mugak jarri hezkuntza sistema propio baten eraikuntzan batzuk, alderdi batzuk dugun ambizio horri. Eta beraz, Euskal Herria bera gure ustez agertu beharko litzateke legean aipatua, eta gainera, bai Euskal Herriko instituzio ezberdinen arteko elkarlanari bide eman barko lioke, edota zikiera eman barko lioke bide Euskararen herrian dauden ikastetxe ezberdinen arteko elkarlan guzti horri. Ikoitzarrez Euskal Herria Bilduren legebiltzarkidea. Eskerrik asko gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Hurrengora arte. Eta tarte baten ostean itzuliko gara, egunero bezala solasaldiari ekiteko. Gaurkoan gurekin izango ditugu Maialen Ferreira eta Carmelo Landa. Orain arte. Binaka datozitzek da tirak anoa. Sistemaren argitzalek ez duten ala. Peleitu nidea esten dardara bera, eta berri zaien esanetan jada ezin dena esan. Esateko prest dauden pare bat bihotz bakar, kartzen anito dituzte eskoria nazionanak. Ez du nahi lotzarik bere baserri kontan, azalionen labankada ezin dute isi, erazialko balute zabatu ez lukete ezirik jarri, dalko balute akabatu ez ditzake harririk jarri. Ez du gara inolako interesik, garatu nahi dizkizut berriz pare bat ideia berri, estatuak ez badu jartzen irten bideri, violentzia zorliteke zoelik bizi grinagatik, maite zaitxu dara benetan, egatzen dut ilunetan aurkitzen ezen bakitzean, baina egia esatekotan, nahiago dut labantzada zaien tartean, beraz, hemen eman beharrekoa, diostik astu guruk ezin dugu ideal falta jasa, zabaltza zuragun artean, ez darena normalak ezin dugu sistemaz pasa, esan dizut inoiz ez esan, diostik astu guruk ezin dugu da berorik eman, erraiako zitugu gata, ametzik ez dutenei ez dira gura zer soziala. Sinatu nahi sordirerari, pertsona jebi, telebistan ez tabaidan hitz, preso gehiagi, partido honek ez dunek erik, bihotz gehiagi, kapitalaren itzalen errutinan galdurik, ez da geri guru santurik, ta esango dizut nik anon aurkitzen den bakea, utzizazu egira da utzik dazi berriz, ez baita oinusenaren lema, ez nago herrimetan galdurik, ta esango dizut nik anon aurkitzen den bakea, utzizazu egira da utzik dazi berriz, esklabuan baten kondena. Nabian arren, ez dudalako, itxugorraren alai, hitzik edatzen nahi. Berriroz gertatzeagatik, lapurrak ditugula bankanan, ez delako errege honik, ez dugula ondoratuko aizkora, herria esklabu dutenei. Berriak ez direlako axola, erruak ez nauelako hil, zuretzako ditudan nire itzale izu. Ez direlako axola, axola, axola. Kaixo, gaurkoan Zaraitzu ibarrera gerturatuko gara. Batetik Otsagi herria ezagutuko dugu. Eta bestetik Zaraitzu ibarreko Itzaltzu herrira joanen gara. Bertan, kondaira polit bat entzunen dugu. Etorri nahi duzu, Guazen.
Joseba, Otsagiko plazan. Apa, Hemen gaude, ezta? Hoi da. Non gaude? Otsagiko plazan, bai, baina zergatik bildu gara hemen? Dantzariak hemen dantzatzen dutela, edo egiten dutela bere... Dela edo duzuela? Bueno, hori. Dugula egiten. Kasu estaliko duzu erretako Izaskun eta olatz eta Izaskun. Otsagabean gaude? Otsagabeiko biztanleak biak. Zu ja baitare. Zarauztarra, baina hemen Otsagabin bizi zarena, ezta? Itzaltzura batez ere garri zaituzten baita ere Gartxoten historia kontatzeko. Utziz korridorea osorik zugabe Ez dadia izan inoretxean Sergio, ni zurekin elkartu naiz gehien bat horitean egunaren inguruan hitz egiteko. Bertan ospatzen duzuen egun bat da, jai bat da, baina zer da horitean? Oartu orduko Eta egunero lege solasaldiari ekingo diogu, horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Maialen Ferreira, eguerdion. Eguerdion. Eta Carmelo Landare gurekin, eguerdion. Eguerdion, bai. Izan berri dugu gurekin, Ikoitzarreze, Euskal Herria Bilduren legebiltzarkidea, hezkuntza idazkaria, luz hitz egin dugu, hezkuntza zirriborroari buruz, legeari buruz, eta izan ere ez, atariko bezala, biharkoan estilazekelak eta labek mobilizazioak deitu dituztelako, beste greba egun bat deitu dutelako, hain zuzen ere zirriborroaren aurka, uste dutelako bertan ez dela jasotzen jaso beharreko guztia, eta aldarrikapenak mahai gainean dituzte berriro ere, ikusiko du. Eusko Jaurlaritzak aurkezutako Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legearen aurre proiektua ez dute begionez ikusten ELA, LAB eta Estela sindikatuek. Jaurlaritzak aurkeztu zuen hezkuntza lege aurre proiektuari ez esateko ordua dela uste dugu, eta abendu bukaeran bestelako testu bat aurkeztu aurretik, benetan langileontzat importanteak diren aldarrikapenak jasotzea da eskatzen duguna. Izan ere, salatzen dutenez, euren aldarrikapenak ez dira hezkuntza legearen aurre proiektuan jasotzen. Plazaratu ditugun aldarrikapenak eta zabal batean publiko ditugun horiek, jasotzea dokumentuan, baita ere ala ere gure sindikatu bakoitzak ere elegiteak egin dizkio eta ekarpenak egin dizkio prozesu guztian zehaz, ez dira jaso hori litzateke gure helburua. Zirriborroak sistema duela betikotzen duela ohartarazten dute, eta uste dute gainera hezkuntza sailak ez duela urratzik egiten sindikatuek aldarrikatzen duten sare publiko bakar, euskaldun eta propioa lortzeko bidean. Nahiko genukena da, euskalduna izango den, buru jabea izango den, publikoa izango den, eta kurrikulum propioa izango duen, eta lan baldintza egokiak izango dituen, eta inklusiboa izango den hezkuntza sistema batez. Eta uste dugu, gaur egungo hezkuntza sistemak, hori guztia gainditzeko beharrezko izango lukeen lege batek norabide horretarako pausoak ezarri beharko lituzkeela, ez? Edo nola ere gogoratu dute 2021-etik daramatela aurre proiektuari ekarpenak egiten. Prozesu honen hasieratik guk eskaini zaizkigun marko guztietan egon gea eta egoteko presa gaude, baina ez dugute bestrako kereik eman greba horiek baino. Eskaera horiek edo aldarrikapen horiek ez direla aintzat hartzen ari fase desberdinetan, ez? Hala, sindikatuen eskaerak aintzat hartzea eskatzeko mobilizazio dinamika abiatu zuten. Momentuz baina ez da negoziazio biderik ireki Jaurlaritzarekin. 5 egun hauetan ez direla gurekin harremanetan jarri, ez da negoziazio biderik ireki. Lehenago ere ez, eta langileak eta langileen ordezkariak, ez dugu prozesu guzti honetan protagonismorik izan negoziatzeko, ez? Alderdi politikoen artean hezkuntza akordio bat egin zuten, parte hartu dugu bakoitzak bere posizioa azaltzen, baina ez da inolako negoziaziorik eman. Sindikatuek gainera ez dute baztertzen mobilizazio gehiago egitea. Baina posible gu argi dago gure helburua eragitea dela.
Hortxe, biharko deialdia, aurrekoan azaroaren 30ean egin zuten greba gainera jarraipen zabala izan zuen, 160ko jarraipena sindikatuen arabera, eta hori aintzat hartuta Eusko Jaurlaritzak zerbitzu minimoak ere ezarri zituela, beraz biharkoan ere ikusiko dugu zenolako erantzuna duen greba horrek, baina mugimendua egon badago bintzat. Bai, mugimendua dago eta sindikatoa baino urrunago ere badoa mugimendu hori, eta oraindik zabaldu egin behar da, nik uste duz, hezkuntzaren lege aurre proiektu hori nik uste oso kaskarra dela, eta Jaurlaritzaren jokabidea bera eren kaskarra dela esango nuke zergatik. Lehenengo akordio bat zegoen hor, baina gero Jaurlaritzak kudeatu egindu modu nik esango nuke privatiboan, eta saiatu da, gauza ezaguna denez, PPkoekin, eta bestelako pausuak ematen, ez da erdi eskutuak, eta hori guztia eskandaloa da. Zuk gizarte mailako akordioa badukazu, gutxienez errespetoa behar duzu, ez da gorde horrekiko, eta egiten baduzu aurre proiektu bat, izan dadila akordioaren isla bat, ez da horrela, hori batetik. Bestetik, honek zulo ikaragarria dauzkaz, hezkuntza ez da isolatua daen zerbait, Euskal Herrian, Euskal Gizartean, ez da presentatzen dute gauza isolatu eta iaia tekniko bezala begira. Sindikatuek greba egiten dute, konforme 14an, baina 10ean, pasan larun batean, Durangoko azokarekin bat eginda, hor egon zen konzentrazio bat oso mamitsua kultura munduko ordezkariena, eta ez edonolako ordezkariak. Hor zeuden, liburugintza, unibertsitatea, beste zulo bat hor falta dena, eta idazleak, sortzaileak, eta hainbat ordezkari, ezta? Eta hori planteatzen zuten, legean ez datorren, proiektuan ez datorren, da nik uste hor txertatu behar den, atseki behar den elementu importante bat, eta da euskal kulturaren erreferentzia mundu hori. Hau da, hezkuntza ez da ezer espada kultura sistema propio batean txertatua. Eta hemen kultura sistema propioa ikusten dugu nola da bilen, iaia urte osoan astebete bizi da. Durangoko azokan, ez da hori ere 5 egun, ez da? Hori ez da kultura sistema propio bat. Eta hezkuntza kultura sistema propio batetik esango nuke inguratua egon behar da, eta txertatua horretan, ez da hori batetik bestetik unibertsitatea. Zergaitik ez dago unibertsitatea proiektu honetan? Eta are gehiago akordian bertan. Ze unibertsitatea da nazio baten eraikuntzan elementu klabe bat. Lehen esaten genuen, ez daukagu Euskal Unibertsitaterik duela urteak, ez da? Eta egin zen kanpaina bat, txikideak egin zuen alako marraski bat, eta Euskal Unibertsitatea gero egin zen EHU publikoa, ez dago Iparraldean, ez dago Nafarroan, eta da berriro EAEko HU edo unibertsitatea, ez da? Baina ez Euskal Herrikoa. Da gainera, lege proiektu bat dator eta aparte gelditzen da, ez dauka zentzurik. Nik uste askoz ere, sakonago eta zabalagoa izan behar da hezkuntza sistema Euskal Herrian da. Sistema izan dadin behar du unibertsitatea, behar du kultura, eta behar du langile beraiek 10 puntutan labur bildu duten hau guztia, ez da? Publikoa, segregaziorik gabea, publikazio marko argi batekoa, inbertsioa, baliabideak, euskara benetan erdigunean eta ardatz euskara, ez beste hizkuntzak euskara bera, Euskal Herri osokoa, eta merkatuen interesen menpe egon beharrean, interes propioa eta publikoa defendatzen duen, ez da hori guztia. Sindikatoek argi esan dute, biharko grebaren ondoren, nok egingo dio kasu honi. Jaurlaritzak ez dauka intentzio hori, honi kasu egiteko, ez da. Nik uste hori guztia maigainean ipini behar dela. Eta hori guztia lotzen da ere doakotasunaren gaiarekin, ez? Kuotak dagoeneko ilegalak diren kuota horiek nola egingo da, horiekin amaitzeko, hemendik aurrera, hori ere kezka nagusietako bat. Segregazioari aurre egiteko beste. Hori da, zeren zabadaz eskola pribatu, sobre todo religiosoak, orainik kuotak kobratzen ari diela, ez? Eta ben Bilbon bertan bi familia hori salatu dute, ez?
eurek esate dute instalazioak edo egin dituzten instalazioak pagatu behar diela, eta badaz ikastola batzuk ere kooperatibaista edo kuota ez dakit antzeko zeo zer babesten dute, euren instalazioak edo euren prozesua edo eureak egindako euskararen apustua ordaindu behar dalako, ez? Ni hori ulertzen dut, baina egia da, horrek familia, dirurik ez daukon familia bat pagatu edo ez pagaturen artean, beti ez pagatu elegituko dauela, ez? Eta hori azkenean lortzen dago hezkuntza publikoa ez daukogula. Nik beti esan dut, bakit Karmelokin batzutan hemen ez gazela adoz, ez? Baina ni ikastola baten ikasi nuen, ikastolari eskerre euskaraz dakit gaur egun, baina niri gurasoek aukera eman ziatenean non ikasi nik eskola publiko batera, institutu publiko batera panintzen, justu horregatik, ez? Bera, eurek esaten zuztalako, zehozer, ikastolan zehozer gehiago ordaintzen dugu, ez? Eta niri gustako zitzaidan ikastolan jarraitzea edo institutoan eukitzea instalazio hobeagoak edo institutoan adibidez zeuden euskarako irakasleak euskararik ez zuten, ez ekitenak, ez, eta euskara zen asko hitz egiten, eta hori aldatzea nire ustez Jaurlaritzaren esku dago, eta ez badago egiten, ezin da hezkuntza publiko bat lortu. Bai, nik uste hemen debate honetan argitu behar den dagoen aste bat ere da eskola publikoa, ikastola, pribatua, hori guztia ez da argitu, eta argitu beharra dago, ez da. Zuk esaten duzu kuotena ikastola batzutan, da zera eta kuota batzuk. Bueno, nik esango dizu nire esperientzia zuzen, ez da, ni neu hasi nintzen lanean ikastolatan, Gernikako ikastolan eta gero Deustuko ikastolan. Non zeuden, ze baldintzatan zeuden ikastolak, ez ziren legezkoak guztiz, eta ezokaten lokalik. Nun egiten genuen lan guk, elizak utzitako lokal txiki, desegoki, eta iaia izkutuko lokal batzutan, bai Gernikan eta bai Deustun, ez da hori zen egoera. Ikastola sortzen dira ez irabaziak egiteko, ez da ere doktrina bat zabaltzeko, baizik eta euskara salbatzeko, ez da. Eta Euskal Herri osoan sortzen dira. Karo, hori da egoera eta hori da bilakaera, eta une honetan Euskal Herri mailan garatzen diren zentro bakarrak ikastola dira. Zezuk diozu publiko, baina publiko izango da EAEko publiko eta azken fina Madrileko estatuaren menpekoa, ez da? Orduan, nik nahi dut zentro publiko bat, Euskal Herri osokoa, eta nahi dut zentro publiko horretan konvergentzia bat egotea, ikastolak eta oraingo eskolak, ez da? Baina niri kostatu egiten zait, oraindik orain deitzea eskola publiko, nire etxe aurrean daukadan horri. Ze kurrikuluna eta baldintza printzipalak estatu Espainiarrak honetan markatzen ditu. Da iparraldea, estatu frantziarrak eta oso modu gogorrean, orduan, konzeptuak importantea bereiztea. Gero, beste batzu diote ikastola pribatuen sektorean daude. Ez da hola, ez da egia. Osa, sektore pribatua hemen, kristau eskola da, edo kolegio katolikoak, doktrina bat banatzen dutenak, eta kuota kobratzen dituztenak, da polito, eta batzutan gainera bereizteko elite bat nahi dutelako. Orduan, ez da gori konparatzerik. Oso desok iruditzen zait, nahazte hori, ez da hor sortzen dira. Bueno, hemen zer dago? Hemen dago eskola konzertatua ditzen denez. Eta konzertatu pribatu, benetan pribatu diren horietan, bi aldetatik kobratzen da, lehenengo diru publikotik, eta hau argitu behar da, diru publikotik eta bestetik kuotak, ez da? Beraiek interesa daukatelako elitezko eskola bat egiten, kasu askotan. Orduan, hori da errealitate konkreto bat. Claro, baina zergatik gertatzen da hori? Bueno, gobernuan dagoen da aspalditik, nik uste denpora gehiegi gobernuan daraman, EAJ alderdiak filosofia hori daukalako, deitzen dio elkarlana publiko eta pribatuaren artean. Bai, elkarlana badaki zer den. Guk publikoak ordaindu eta pribatuak kobratu. Da gero, bere doktrina, edo bere ideologia, edo bere elitezko zentroak egin. Hori amaitu behar da, esan edot hori guztia argitu egin behar da. Horregatik diot, hezkuntza lege egoki bat egiteko oraindik orain gauza asko argitu eta aldatu behar dira hemen, ez da? Eta usteot, argitasun hori lortzeko, debateak benetakoak eta mai gainean gai guztiak jarrita egin behar dugula.
Bai, argi dago luze joko duela eztabaida, bai legebiltzarrean eta bai gizartean ere, eta alde batetik eta bestetik, aldarrikapenak egingo direla, ekarpenak jasotzeko esperantza horrekin eta lanean jarraitzeko. Gehizatatuko dugu, Osakidetzari buruz ere hitz egingo dugu gaurkoan, dagoeneko 10 egun igaro direlako gutxienez ez, Donostialdeko esian estanda egin zuenetik krisiak, zuzendariak kargu gabetu zituztenetik, eta jarraian dimisioak ere etorri zirelako, eta ordutik ez Donostiako ospitaleko atarian ari dira langileak eta zuzendariak elkarrekin protestak egiten, kargugabetze horiek salatzen, eta baita ere behin eta berriro errepikatu dutena elkarrizketarako borondate eza Jaurlaritzaren aldetik, eta baita ere eredu vertikal bat badagoela. Ikusiko dugu. Donostialdeko erakunde sanitarioan piztutako krisia ez da baretu. Zerbitzu buruek euren protesti eutsi diete. Goizeko lehen orduan elkarretaratzea egin dute Donostiako ospitale atarian Osakidetzak kargu gabetu dituen erietxeko arduradunak berriz hartu ditzatela eskatzeko. Itziar Perez Donostialdeko esiko kudeatzailea eta Idoia Gurrutxaga zuzendari medikoa dira kargu gabetuak. Kargugabetze horien ondorio zuzendaritza eta lehia osoak dimisioa eman zuen, eta abenduaren 2 ari dira Donostia ospitaleko atarian kontzentratzen, Osasun Sailaren elkarrizketarako deiaren zain. Bada Eusko Jaurlaritza elkarrizketarako prest agertu da, Inigo Urkullu lehendakaria gogorarazi du Osasun Saila eta Osakidetza plan estrategiko bat lantzen ari direla, eta Donostialdeko esiko arduradunak arazoa konpontze saiatzen ari direla. Hildo horretan lehendakariaren arabera Osakidetzak hazkunde krisia du eta horrek antolaketa aldaketak egitera behartzen du. Es posible que todos los hospitales cuenten con las mismas unidades hospitalarias o en un país de 2.100.000 habitantes hay que interpretar lo que es trabajar en red para garantizar a toda la ciudadanía los mejores cuidados, las mejores atenciones posibles. Krisi sanitario honen erdian bestalde Gotzone Sagardi Osasun Sailburua Eusko Legebiltzarrean egon zen Osakidetzako euskara plana aurkezten astelehenean, baina Osakidetzan piztutako krisiaren inguruan etzen mintzatu. Hori ala oposizioak gogor egin zion. Erreakzio horien aurren sailburua gogorarazi du horretarako agerraldi bat eskatua duela eta dagokionean emango dituela eman beharreko argibideak. Bien bitartean baina Donostialdeko esiko zerbitzu buruak Osakidetzako zuzendaritzaren zain daude, egoera bideratu eta konpondu ahal izateko. Osasun Sailak ordea ez die erantzun elkarrizketarako eginiko deiei. Bitartean goizero bilduko dira ordu berean auzia konpondu arte. Horixe beraz gertakarien laburpena, gaiari ere heldu diogu gaurkoan Iñaki Iriondogarako kazetariarekin eta hauze izan da egin duen irakurketa. Esiko jefeak daude azarretuta euren arteko liskar batengatik, baina jente asko dago oso keskatuta deitzen duelako ambulategira eta ez diotelako telefono hartzen, eta nik uste dut hor dagoela benetako krisia. Hau da bai, eliten arteko krisi bat, garrantzi handia du, ikusten da min egiten diola Jaurlaritzari, baina nik uste dut badagoela beste arazo bat Donostialdeako esitik kanpo eta nagusiagoa dela eta orokorragoa dela. Osotasunean heldu behar zaio gaiari, ez horiek begiratu zer gertatu den Donostialdeko esian, ez? Zer iruditzen zaizuen? Bai, osotasunean, da nik uste Urkullu berak, orain atera denean publikora, eman dizkigu ardaz batzuk osotasunean begiratzeko zergatik. Esan duen hori estelako egia. Estelako egia eta ari gara konprobatzen jarraipena egiten dugunok, ezta. Lehenengo bera dio, Osakidetzan hazkunde krisi bat dagoela. Hau da, krisia oberako izango dela eta garatzen ari dela. Ez da egia, Osakidetza, da hau ez du nik esaten dudan zerbait ez da. Mediku eta profesional oso kualifikatuek esan dute 2006 urtetik ona ari da indarra, zerbitzuak eta asistentzia galtzen Osakidetza. Da orain da krisiaren azken azalpena. Iñaki Iriondok ondo esan duen bezala, badago eliteen arteko krisi bat, baina hori gutxiena da. Hemen krisi sakona da asistentzia eta kualifikazio eta kalidade krisi bat
osasun sistema publikoan. Larria, beraz, ez da egia hazkunde krisia dagoenik. Gainbera doa Osakidetza eta ez kasualidades. Hor intentzio ideologiko eta politiko bat dagoelako. Hain zuzen, eta hori demostratu egingo dugu orain datuekin, ez da, osasun sistema publikoa gainberan utzi eta pribatua elikatzeko. Eta elikadura hori ematen da aspalditik, gutxienez Iñaki Azkuna hor gobernuan eta egon zenetik, eta horrek elikatu zuen, biztan da, sistema pribatua, osasun sistema pribatua, beste igualatorio mediko-kirurgikoa deitzen den Bizkaiko tenplu bat, hemen alboan dagoena, eta Azkunari berari dakigun bezala estatu bat dedikatu diona. Beraz, krisi hori aspalditik dator. Gero, bigarren, esaten du Urkulluk, behar dela zentralizatu, klaro, ospital bakoitzak ezin du danetarik euki. Bueno, ez da hori egin dutena, zentralizatu barik, eta hori oso argi asteburuan esan zuen, nik asko baloratzen dudan, mediku batek, hain zuzen ere Donostiko ospitaleko urgentzitako buruak esan zuen, egiten ari direna da ekipo konsolidatuak desegin, deusestu, eta hori medizinan oso larria da, eta adibidea jarri zituen. Minbizia tratatzen duen ekipo bat oso komplejua da oso esperimentatua eta emaitza onak lortzen ari, desegin egiten dute, eta klaro, ze gertatzen da, zera pausu nabarmena dago. Ordan ez da dezentralizazio edo zentralizazio kontua. Kontua da gauza horiek egitekotan egin behar dira esperientzia sakona eta luzea daukaten profesionalekin. Ez dute oraindik hitz egin profesionalekin. Ari ira esaten elkarrizketa ez dute oraindik orduri jarri hitz egiteko. Hori da realitatea, orduan ekipoa desegin, bigarren. Hirugarren, galdera bat egin behar zaio Urkulluri. Gaur goizean bertan eukidugu debate bat, debate horretan batek planteatu digu, bueno, Osakidetzara diru asko doa, gero eta gehiago doa, eta Europako goi-mailako sistemen artean dago. Baina galdera da, diru publiko horretatik zema transferitzen da osasun sistema pribatura. Ze transferitu egiten da, hau da, guk ipintzen dugu dirua, baina gero gobernuan daudenek transferentzia zuzen egiten dute zeharkakoa sistema pribatura. Eta ari dira elikatzen sistema pribatua. Laugarren datua, hau frogatzen duena, hartu azken urteetako datu konkretuak, eta hemen daude gainera enpresen izenak eta dana, ez da? Aseguru enpresak estatu mailan eta Bizkaian bereziki, egundoko negozioa egiten ari dira, zergatik jentea alarmatuta dago, asaldatuta dago, ez dauka lehen arreta egokirik, Osakidetzan, da egiten du kontratatu aseguru pribatuak, mediko aseguruak eta osasun aseguru pribatuak. Eta hemen dauzkat, adibide konkretuak begira, kooperatiba fama zeukan, baina gaur egun banku pribatu bat den Kutxabankek dauka hementxe, argi eta garbi, kontratu bat proposatzen duena, hemen dago, Seguro Salud Kutxabank más igualatorio médico quirúrgico, oferta para clientes de Kutxabank. Orduan dira, bankuak eta telefonia enpresa, Movistar adibidez, behin da berriro eskaintzak egiten osasun sistema pribatua egin dezasun familian. Hori da politika, zergatik egiten dute hori? Merkatu nitxo bat dagoelako hor. Zergaiti dago merkatu nitxoa? Azken 3 urtetan 17% igo dira kontratu pribatuak. Eta Bizkaia bide batez esan da 3. estatu mailan horretan. Milaka eta milaka kontratu pribatu egin dira. Lehenengoa da Madrid, 2. Barcelona eta 3. Bizkaia da. Hori da egoera, Urkulluk hori badaki edo ez daki. Baldin badaki, horretaz hitz egin behar du. Da hori da beraiek bultzatzen dutena. Bai, hezkuntzan, bide batez esan da, bai, osasungintzan, hau da, oinarrizko, ongizate estatua deitzen den, edo deitzen zen, honen oinarrian dauden 2 zerbitzu oinarrizkoak, hezkuntza eta osasuna, pentsasazu, ari dira privatizatzen. Ordan, ez ditzatela mesedez gezurrak esan. Eta gai hauek, nahi badute debatean sartu daitezela gai hauen inguruan.
Hori da realitatea. Bai, egia da, ez, esaten duena Karmelok, geroz eta gehiago entzuten dela, geroz eta gehiago ikusten dela jendea seguru pribatuetara jotzen edo eta mediku pribatuetara jotzen, eta inandi batean ulergarri ere izan daiteke egoera ikusita, ez da? Bai, hori da. Atzo, Sagarduiren ostean, parlamentuan, egon ziren familia batzuk, non euren umeak minbizia dute, eta paziente onkologikoak dira, bai Kruzesen eta bai Donostiko ospitalean, ez? Eta berak esaten dute, 10 urtetan ez daukie sala de espera bat, itxarongelarik ez daukie mediku propio bat eurentzako, eta atentziorik ez daukie. Ez da familientzako ge bat, ez da eurak bertan lo egiteko, euren umiekin egoteko, ez daukie. Eta hori hemen ari da pasatzen, Euskal Herrixan. Gero irtetzen da Urkullu esaten, krisi hau positiboa dela eta denontzako ona dela horrelako krisiak egotea, baina hori ez da egia. Eta, Iñaki Iriondok ondo esan dago, eliteen arteko krisi bat dago, ze badaz hainbat lankide, Osakidetzaren langileek esaten dutena, arazoa ospitalian dagoen jerarkia dela eta badazela goi agintari edo erdikoak euren boterea galtzen ari diela eta horregatik orantxe protestaka hasi diela, botere hori berreskuratzeko eta sistema publiko hau defendatzeko. Baina krisi bat dagoela argi dago, eta azkenean ordaintzen ari direnak herritarrok garela bebai. Begira, krisia beharrezkoa da, esango dizut, baina beharrezkoa da gauza bat egiteko, eta da administrazioa aldatu. Nik uste krisia ona litzateke, Jaurlaritza osatzen duten gobernuko ordezkariak aldatuko balira. Eta behar bada gobernua bera. Ze behar dugu administrazio bat eta gobernu bat sistema publikoak, bai osasunean, bai hezkuntza bultzatzen dituena. Eta ez zeharka eta azpitik jan zitzak bezala eta sistema pribatuak elikatu. Ez dago eztabaidarik ja puntu honetan, niri gertatu zitzaidan, oraindik ez da urtebete, behar nuen premia bat neukan, zera bat egiteko, azterketa bat, sistema, ez horretan da balizko arazo bat neukalako, belaun inguruan, eta mediku publikoak, nire konfiantzako mediku on batek, esan zian begira egia esan, nik eskatzen badut, eskaner bat egin behar duzu, eskatzen badut, seguru hilabete pila bat itxaron beharko duzu, ezaizu komeni, nik iaia lotza ematen di, baina gomendatuko nizuke hori modu pribatuan egitea. Niri izan zidan, dare badakin nik ze pentsatzen dudan, da erabat kontrarioa naizela, eta bera ere bai, sistema pribatuarena, hori izan zidan. Eta gero beste kontu bat, ez da, egitura lau ere. Zergatik Urkulluk ez ditu gai haue planteatzen. Beste bat, begira, ni hau naiz unibertsitatean eskatzen zitzaigun legez dedikazio absoluta izatea. Medikuak dira, funtzionarioen artean, dedikazio absolutoa ez daukaten bakarrak, zergatik. Hau da, mediku batentzat beti zilegi izango da, lehenengo, bere soldata finkoarekin da bar, Osakidetzako zentro batean lan egin goizez da arratzaldez konsulta pribatu izatea. Eta hori, haue bedeinkatu egiten dute hori, baina ze gertatzen da hemen. Gero gertatzen zaigu, niri duela 10 egun gertatu zitzaidan, krisi bat izan nuen, eta arnaz sisteman zen da, kezkatu egiten zara, orain COVID-a dala tartean da bar. Dordan deitu nuen, eta neure zentrorat, esan ziatera, begira, zure medikoa gaur goizan egon da, eta atorren astean itzuliko da. Jode, ni aste bete ezin ez egon hola. Bai, joan zaitez orduan, joan zaitezke edo deustura edo begoinara eta ian tratatzen zaituzten. Hori da, horrek elikatzen du pribaturazko korrontea, horrek elikatzen du, eta hor daude arazoak. Hori da eztabaidatu behar dena, ez balizko askunde krisi bat dela esan eta lasai gelditu, eta elkarrizketa promesa egin eta gero ez bete. Ez normalizatua dagoen, ez da? Osakidetzaren barrua ez normalizatua dagoen pribatura bideratzera, hainbat eta hainbat
eginkizun eta privatizazio bidean egon daiteke nazte ere hitz egingo dugu, pentsioekin, zer gertatuko da pentsioekin, ezta? Bigarren erreforma, bigarren zatia ontzen ari da Madril, urtea bukatu aurretik egon beharko luke osatuta, bi aste ditu, ikusiko da, ea zer gertatzen den honekin, baina ez dakit zenolako sentsazioak dituzue, behin eta berriro azaltzen delako eskriba, ez? Gauza bat edo bestea esan ez, gero atzera botatzen ez, baina momentuz azken berria da kotizazio urteak kalkulatzeko EPEA luzatu nahi zuela, ez? Zenolako sentsazioak ematen dizuet? Hori zaten dago, ez? 28 urtera igoko dauela. Bueno, ematen dago, esaten dagoen ez dagoela, ez sindikatuek eta ez enpresek babesten, ez? Eta hori arazoa da, eta hori negoziazioarako, zailtasunak handitzen ditu, ez? Azkenengo neurriak, proposatu dituen neurriak egon ez gaur irakurtzen, ez? Eta genero arrakala txikitzeko neurri batzuk proposatu ditu, non amatasunaren komplementuaren igoera bat ikusten da, eta izan zeagatik etxetik kanpo lan egin ez dutenak kotizazio beagoak eurentzako ere. Niretako halako neurriak oso garrantzitsuak dira, baina ere sindikatuek kritikatu duten neurri hauek ez dira nahikoak, ez? Hortaz, nire ustez, inskribak apostu handiagoa egin beharko luke, eta bi aste geratzen badia, oso larri egongo da hau lortzeko. Erronkak ez dira gutxi, ez? Gizartea geroz eta zaharkituagoa, zer gertatuko da pentsioekin, kezka handia badagoelako, ez dakigulako zenolako bidea hartuko den, Europatik ere aginduak datozelako, ez? Eta geroz eta gehiago, ez gazteen artean behintzate, badago sentsazioa delako, agian urte batzuen buruan, sistema pentsio publikoa minimora helduko dela, edo eta desagertuko dela ere, ez? Baina nik uste kasu honetan, pensioen kasuan, aspalditik gainera, egiten da trampa bat, eta da, begira, honi soluzio emateko ni markatuko dizut zeintzu diren mugak, ez da? Eta, klaro, gertatzen da, muga hain ez duen barruan ez dago soluziorik. Orduan, ja, onartzen da, pensio publikoak beraka oiango direla, eta orduan, ja, hasten dira, bigarren fasea da, presta zaitez, egizu edo zeure enpresarekin, zeure bankuarekin, edo nolabait egizu plan pribatu bat. Hasi prestatzen plan pribatu bat. Bueno, hor dago trampase gertatzen da. Nola markatzen dute eremua hain estu gero soluziorik egon ez dadin. Bueno, esango dizut, lehenengo, seguridade sozial esaten dute, seguridade sozialak bete behar du, pensioen dirua, eta orduan, klaro, baina aztertzen baduzu apur bat, eta memoria egin konturatzen zara seguridade soziala, baseukan superabi bat, baseukan boltza bat, boltza hundi bat, gertatu zen boltzarekin. Komeni zitzaionean, Rajoyren gobernuak, PPek gobernua zegoela, jan zuen boltza guztia. Egin zituzten, ez duzu goratzen, transferentziak egin zituzten, seguridade sozialeko boltzatik, diru boltzatik, beraiek komeni zitzaien arloetara egin zituzten da orduan, jan zuten seguridade soziala zeukan boltza guztia. Horrek ez zuen dana konpontzen, baina horrek lagun zezaken, klaro, orain zero boltza, ez dago dirurik seguridade sozialean, klaro. Da orain plateatzen dira, orduan begiratu behar da kotizazioak igo behar dira, eta pentsioak ajustatu behar dira, ja oso ajustatua daude Europarekin konparatuz, oso, baina orduan egingo dugu plan bat, kotizazioak igotzeko, eta ia nola igotzen ditugun, baina hori bai. Diru asko irabazten duten enpresa, hoiekin ezin gara sartu, klaro, bestela joan egingo dira, hoie podretzua dira, orduan, geldi. Kotizazioak norentzat, lan egiten duten entzat, hoie dira kontrolean erraztenak, ez da? Orduan, klaro, azken finean langileak igoko dute kotizazioa, eta enpresei ere, eskatu egingo diegu. Ea nahi duten, ez da, esan dut ez, ea zeoek esan dut, pentsau ez? Orduan beti gelditzen zaizkigu langileak. Orduan, hori batetik, ez da, eta bestetik, zergatik izan behar da seguridade soziala pensioen erantzulea. Zergatik ez da, dirua badago estatuan, problema da zertara destinatzen den, orain, klaro, armatara. Bikoiztu, irukoiztu, defentsa gastuak, azkenean, edo koroara, ez da, erregetzera. Zergaitik ez da hori errebisatzen, zergatik lotu behar da pensioak eta seguridade sozialaren dirua. Ala beharrez ez da derrigorrezko, ez da. Horre guztia drama berriro ere betiko dinamikara, eta da privatizazioak. Hau da, ongizate estatuaren desmantelamendua honetan ere bai, ez da.
Sakonean aztertuko dugu gaia ere, pantaiaren beste alboan daukagulako Niko Cuenca, bera ekonomialaria da, eta enpresabidea.eu atarian gaia sakonki jorratu du erreporte baten bitartez. Eguerdion, Niko? Bai, eguerdion. Esaten genuen, ez da? Urte amaitu baino lehen, Madrilek ondu beharko lukeela, edo adostu beharko lukeela pentsioen erreformaren bigarren zati. Hori, zergatik uste duzu hain berandur arte luzatu dela erreforma, zeren isla izan daiteke? Hori da, Espainiako gobernuak Europarekin hartu zuen konpromesua. Ez dugu aztu behar Europako batzordea, estuari dela jarraitzen Espainiak zelako neurriak hartzen dituen pentsioen inguruan, behin da gehiagotan izan da Europak bere ustez Espainiako pentsio sistema ez dela jasangarria, eta mehatxua ere bota dau, Next Generation funtsen diru hori baldintzatu du, edo diru hori jasotzea baldintzatu du pentsioen erreformarekin, ez da? Kontua da, Espainiako gobernuak igaz ekin ziola pentsioen erreformari, pausuz pausu egin zuen, esan beharra dago igaz lehenengo zatiari ekin ziola, eta adostasuna lortu zuen sindikatu eta patronarekin, hor neurri batzuk hartu ziren, aurten neurriekin jarraitu dau, eta autonomoi dagokienez, udapartean akordioa lortu zuen autonomoen ordezkariekin, baina hauen gelditzen da zatirik horabidetzuena, eta horregatik zure galdeari entzunez, zergatik, justu hemen dagozalako zatik importanteenak, eta batez ere, pigako dira. Kotizazioekin zer egin, ez da? Eskriba ministroak plantatzen duena da, pentsio sistemari diru sarrera gehiago bermatze aldera, kotizazio maksimoak igotzea, baita ere pentsio maksimoak igotzea ere, hau da, etorkizunean jubilatzen direne pensio altuagoak izango dituzte, pensio maksimo hori igota, baina epe laburrari begira, eta eskriba ministroak esaten duen bezala, urrengo hamarkadetan dago zailtasunik handiena diru sarrerari dagokionez, honek bermatuko luke urrengo hamarkadetan diru sarrera gehiago izatea, ezta? Eta planteatzen duena da kotizazio maksimo hori igotzea, edo kotizazio maksimoaren oinarria destopatzea, zapaiak entzea, ezta? Muga jartzea. Horrek suposatzen dau, enpresek, bai normanako, bai langile, baina batez ere enpresek ez du gastu behar azken batean gaur egungo sistema plantatzen duena da, gizarte segurantzaren kotizazioen bitartez hornitzen dela pentsio sistemaren kutxa hori, ez da, langileak 1,3 ordaintzen dau, eta enpresak 1,20 piku. Zatirik handiena enpresa pagatzen dau, orduan maksimoa, oinarriaren maksimoa igota, enpresek gehiago ordaindu beharko lukete, eta horregatik enpresa buruek, CEO-en inguruan bilduta dauden enpresa buruek ez dute nahi. Eta bestalde batik dago, pentsioaren zenbatekoa kalkulatzeko aintzat hartu barreko kotizazio epea. Orain arte, azkenengo reformak 15 urtetik 25 igo zuen, eta eskriba ministroak 25etik 30 igo nahi du, beti ere, urte kotizazio bajuko edo urterik okerrenak kenduta. Ez da, 2 urte kendu daitezke, txarrenak izan diren 2 urte kendu daitezke, beraz, 28 urteren gainean. Honek ostera be, ingo lukena izango litzateke pensioa murriztea. Badago Espainiako bankuak atera zuen txosten bat, azaltzen zuena aurreko reforman kotizazio epea 15 urtetik 25era zabaldu zanean horrek pensioak bataz beste 5% jeistea ekarri zuela, eta pentsatzekoa da, 25etik 28era igota ere zertzu bat jetxe daitezkela. Azken neurriak, eskribak plantatzen duen neurriak nola edo ala pentsioak murriztera doaz, modu hortan Europaekin hartutako konpromesu hori, sistemaren jasangarritasuna bermatzeko konpromesu hori beteko duelakoan. Kontua da, ez kotizazioena eta baita EPena ere ez duela lortzen adostasunik ez enpresa buruen artean, ez da sindikatuen artean. Eta bigarrena gainera esan beharra dago, kotizazio EParen kalkulo hortan gobernua osatzen duten bi alderdin artean, alderdi sozialista eta Unidas Podemosen artean ere desadostasuna dagozala, Unidas Podemosek ez duela ongi ikusten, eta horrek egiten dau, reforma hori atzeratzea eta 2 aste bukatzen dira urtea bukatzeko, zuk aipatu bezala, eta nek ez ikusten dut 2 aste hauetan akorde batera initzia daitekeenik. Dena den, reforma eta aipatu duzunaren hildotik ere, ez? Oinarrian jarraitzen duen ideia da, kotizazioen bitartez ordainduko direla pentsio publiko horiek, ez legoke beste alternatibarik? Sistema berez, Espainiako sistema horrela dago pentsatuta, banaketa sistema da, hau da, gaur egungo kotizatzaileek egite dituzten kontingentzias komunes ditzen den hori, ezta? Nominan kentzen digute zati hori, langileari zati bat eta enpresari beste zati bat, horrekin hornitzen da pensioen kutxa. Eta hori da sistema. Kontua da, sistema hon martxan jarri zanean, pentsa, hasiera batean, pensioaren zenbateko kalkulatzeko azkenengo 2 urtea baino ez ziren aintzat hartu, eta apurka hori
epe hori zabaltzen joan da, eta 28 urtera ere plantatzen dute momentu honetan, ez da. Hori bere garaian jasangarria zen, demografia beste batekoa zalako, bete aipatzen da, bi komugaro, ez da, bi langile, aktiboan dagozan bi langilek horrintzen dutela pentsiodun bat, hori dago muga, momentu honetan muga horren azpitik ongo gainateke, eta horrek egiten dau, demografia egiten dau besteak beste jasangarriz izatea. Badago beste kontu bat, soldatak ere jitsi dira portzentuarekin. Kapitalekin konpatuta, soldatak jitsi dira, soldatak igoko badira, dirugo gehiago goliateke pentsio sistemarako. Orduan, sistema horrek momentu ematen du, ez duela emoten, ez dela jasangarria, ze alternatiba egongo litzateke? Pentsiorako dirua beste nunbaitetik kentzea, aurrekontu orokorretatik kentzea. Hau da, aurrekontu orokorretan, estatuaren aurrekontu orokorretan hainbat diru banatzen da, partia ezberdinetara, hezkuntza, azpiegiturak, osasungintza, errege etxea baita ere, eta gastumetarrak asko dago, eta hortik bideratzea, kontua da, hortik bideratzen baldin badugu argi dago beste nunbaitetik kendu behar dugula. Galdera da nundik. Bai, azken batean da, sistema osoa berriro birplantatzea, eta horrek bai eskatzen dau adostasun bat, eta momentuz ez du emoten sistemari aldaketa edo sistema alternatiboa planteatzeko inungo proposabonik dagoenik mai gainean. Momentu sistemari eutsi nahi zaio, eta egiten nahi dira, sarrerak zertxobait murriztu, zertxobait handitu kotizazio oinarri maksimoak igota, eta batez ere gastua zertxobait murriztu pensioen kalkulorako sistemak aldatuz pensioak murrizteko. Momentuz du emoten, mai gainean, behintzat parlamentuan, zai dagoenik, baina argi dago, aurrekontotik baldin badator dirua, beste nunbaitetik kendu beharko litzateke. Hitz egiten ari garela, pentsio publiko ezen zuzen ere, baina pentsio pribatuei buruz ere hitz egin beharra dago, ez da? Hainbatek egoera ikusita pentsio funtse pribatuetara jo duelako, zenbateraino zenbaterainoko eragina dute funtse pribatu hauek pentsio publikoetan? Izatez, eskriba ministroak mai gainean jarri duen beste neurretako bada, hemen erkidegoan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan daukagun neurri bat estatu osoan implantatzea, ez da? Hemen bi pentsio sistema pribatu ezari garela, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan bi sistema nagusia dauzkagu, BGAEak, EPSV-ak, norberak egin dezakeena, hauek foru ogasunek, haueko besteko, hauek pizteko, hainbat kenkari fiskal emate dituzte, errenta aitorpena egiteko orduan, BGAE hogetan sartu dugun diruaren zati bat txikitzen dugu, gure oinarriak kalkulatzeko orduan, hau da, zerga gutxiago pagatzen dugu, egia da bere garaian, horrek BGAEak edo PSV-ek ematen zituzten kenkari fiskalak handiagoak zirela eta murriztu dituztela, momentu honetan enpresarena eta norbanakoa aintzat hartu eta 12.000 eurora baino ez da mugatzen, eta bestea izango litzateke enplegu planak. Hainbat enpresek eta Euskal Herrian administrazio publikoko langileek, Gipuzkoan metaleko langilere, badauzkate hitzarmenean jasota, enpresekin batera indako enplegu planak. Bai, langileak zertxobait aportatzen du bilero, bere nominatik zertxobait kentzen diote enplegu plan hontan edo EPSV plan hontan aportatzeko, eta enpresak beste horren beste egiten dau. Hori da zuzen ere, eskriba ministroak estatu osorako plantatu nahi duen sistema. Hau da, enpresek ere piztea sistema pribatuen kontzeptu hori, ez da. Zergatik, azken batean nire ustez, atzean dagoen mezua da, haizu ez du emoten hau bideragarri izango danik, paspa ere zuek ere zuen kabuz, joan zaitezte, etorkizuneko pensio sistema hori, pensio publiko hori agian nahikoa izango ez dana, joan zaitezte zuen kabuz hori osatzen. Eta dudik ez, finantza erakundeen arloan negozioa badago, azken batean pensio sistema horiek, pensio plan horiek kudeatzagatik finantzarakundek komisioak kobratzituztelako, eta finantzarakundeen galdu irabazi kontuetan, oso komisio interesgarriak izan daitezke, eta finantzarakundeen balantze, azkenengo balantze edo maitza hori begiratuta, pisu handia suposatzen dute, beraz, dudik ez negozio badagoela, eta esan dakoa, bitxea iruditzen zait, eskriba ministroak Euskal Autonomia Erkidegoko enplegu plan horiek, konbenioetan jasota dauden enplegu plan horiek adibide bezala jartzea. Hauze dena den, Hego Euskal Herriari dagokionean, iparraldean ere, Frantzian zuzen ere, Parisen ari direlako ontzen pentsioen erreforma, zein puntutan da? Hemen ere, berez, Macronek aspaldiko partez buruan zeukan kontzeptua da, 2007an ekin nahi zion oneri, hori lehengo legintzaldian
aipatu zuen ideia izan zen, egia da gerora pandemia etorri zala, eta, bueno, zertxo bait gelditu zala, eta hogein bigarren agintaldi hontan berriro ekin dio kontuari. Kontua da bigarren agintaldi hontan, eta duela gutxi Frantzian egon diren asanblea nazionaleko hauteskunde igusita, Macronek ez du gehiengo absolutorik, ezta. Berak oso argi izan zuen zeintzuk izango ziren bere proposamen bi ildoak, alde batetik erretiratzeko adina luzatzea, 62 urtetan dago eta 65 urtera luzatzeko asmoa azaldu zuen, apurka izango zen, baina baita ere estatuan bezala, Espainiako estatuan bezala, kotizazio epea handitzea. Azken batean, pensioaren kopurua murrizteko, ezta. Berez, aste honetan aurkeztekoa zen Borne lehen ministroak reformaren legegaia, proposamena, baina, esan beharra dago, Kristolako, ez duela babesik lortu, ez eragile sozialetan, sindikatuen aldetik, baina ez da alderdi politikoen partetik ere. Sindikatuek mehatxua bota dute kalean aurre egingo diotela neurri oneri, eta atzo bertan Macron ministroak komunikatu zuen hilabete atzeratuko zuela proposamen aurkezpena, hilabete hauetan eta gaur bertan biltzeko azan alderdi politikoekin, hasi behar zituen eztabaida horiek alderdi politikoekin eta urtarrilaren bitik aurrera sindikatuekin ere biltzekoa da Borne lehen ministroa, adostasun maila altuago baldortze aldera. Kasu honetan, bai Espainiako kasuan, bai Frantziako kasuetan, urte bukaera zeukaten jarrita proiektuak aurkeztu eta onartzeko, Espainiaren kasuan, bietan zailtasunak direla eta ezadostasunak direla, atzeatu bai izan dute. Macron, Frantziako Errepublikako presidenteak berak nahi zuen 2023ko udarako indarrean egotea sistema berria, ez du emoten momentuz posible izango denik, eta Asamblea Nazionalean gehiengorik ez duela jakinda, agian malgutu beharko du proposamen hori, alderdi politikoen artean babes zabalagoa lortzea aldera. Ikusiko dugu aste hauetan ez zenolako norabide hartzen duen gaiak. Niko Kuenka, eskerrik asko gurean azalpen guzti hauek emateagatik. Hurrengo arte. Hurrengo arte, bai, aio. Baina eta berriro ez, hitz egiten ari garen gaiarekin, baina aurretik ere hitz egin ditugun gaietan ageri diren kontzeptua dira, ez? Privatizazioa, negozioa, bankuak, ez zortze daude? Hori da, nik uste eskertzekoa da, bere muga barruan, baina Niko Kuenkak informazio ugari eta oso interesgarri eman digu, nik uste dut. Berak argi esan du, klaro, hemen egiten dena, sistema honen barruan enmarkatu eta da zera estua ipintzen zaio eta gainera erabiltzen da, hau ere esan behar da, Europar Batasunaren argudioa erabiltzen da esan ez, Europar Batasunak agindu egiten digu hau egite, ez da, agindu hori agindu da komeni denean. Eta ez denean ez dira betetzen Europar Batasuneko hainbat iradokizun, ez da, adibidez giza eskubideen eremuan, eta bar, ez da, baina, argudio bada. Kontua da, berako ondo esan duen bezala, edo sistema hau, eta sistema honen mugak errespetatzen dira, edo bestela posiblea da, eta berak ere esan du, lehenago gu bezala, posiblea da horrekontuetan sartzea, pensioen gastua, eta ikustea nondik bete behar den, seguridade sozialetik izan daiteke zati bat, baina ez ala behar ez da derrigorrez guztia, ez da, eta nik uste defentsan adibidez da, lotzagarria da, aztertzen baduzu, baina defentsarako egin den gastuen iguera eskandaluzkoa, eta hori eskerreko omen diren alderdiek apoiatu dute. Eta gero erregetxearena, erregeek zer diren da nola portatzen diren ikusi ondoren errege etxearen zat ematen dena horrekontua, zergatik ja estatua ez da republika bat. Esan edot, hor muga hori zergatik ez ditugu ibiltzen, ez da? Nik uste hori guztiz planteagarria da. Akaso komenigarria da milioiak eta milioiak lanean bizitza osoa eman ondoren gero pensiorik ez izatea edo guztiz murritza izatea. Nik uste dut, muga horiek gainditu behar dira, zergatik ez, ezta? Eta gero betiko kontua begira, eta hau guk ez dugu komentatu, baina niko bai. Ze gertatzen da, enplegu planak egiten badira, hau da motxila austriarra deitzen dena, ezta? Enpresa adostu egiten du gainera, langile bakoitzarekin, horre daukan ondorio guztiekin, langile horrek nola egingo du enpresa barruan gero greba bat edo zera bat guztiz lotuta badago enpresa berak bere pensio sistema
elikatzeko, ez da? Baina enpresa berak langile bakoitzarekin egiten du plan bat, bere bizitza laboral guztirako, eta orduan elikatzen dute pensiotarako funtsa edo fondo bat. Claro, ze gertatzen da? Hor berriro ere. Kudeatzailea nor da? Bankua. Bankua zer egiten du? Kobratu komisioa. Hau da, berriro ere dinamika berean sartzen gara. Gizarte honetan dualizazioa gertatzen da gerotak gehiago. Osea, bankuak, enpresa handiak aberastu egiten dira, egundoko irabaziak, egundoko dividende bat dituzte, eta langile izan garenok gerotak diru gitxiago daukagu. Hau da, pobrezia edatzen da, eta aberastasuna murrizten da sektore horietara. Eta bankuak beti daude irabasteko. Eskandaluzko komisioa kobratuz, zeurea den diruagatik kobratu zeuri. Ordan, nik uste dut, hor benetan ordua da sistema honen mugak ere planteatzeko eta kuestionatzeko, nik uste dut, arlo hauetan. Baina, nola ikusten duzuzuk egoera? Niko gezan dau, ez? Euskal Herrian egiten den, Bizkaia, Gipuzkoa eta Araban egiten den enpresa plan horiek, Espainian adibide moduan jarri ditu eta bertan implementatzen den, ez? Ni hori ondo ezagutzen dut, zer Gipuzkoako metalak egiten dau, eta nire mutil laguna Ulman lan egiten du, eta bera dauko hori, ez, enpresarekin, ez da seguro edo pentsio pribatu bat, eta ez bakarrik hori, ez, osasun gintza pribatua bebai, eta bizitza seguro pribatu bat ere, ez, eta batzutan izketan konparatzen dugu, ez, zer nolako pentsioak egiko, nik zebez pribaturik ez dudan langile batek, eta bera ordea, bera esaten dago, eta ez da izan bat urte da matza elanean, baina ja dauko alako diruzka bat, euran etortuko izunarako, eta niretako ez da bidezkoa, ez? Alako gauzak enpresetan ere egitea nik ulertzen dut, ez? Beraztu nahi hori, ez? Baina kooperatiba bat baldin bada, ez? Alako gauzak sustatzea, ez dut ondo ikusten, eta Madrilen eta Espainia guztian berdina egiten badute, ez dakite etorkizunean edukiko dugun pentsio publiko batzuk. Eta orokorrean dagoen individualismoaren sentsazio hori, ez, eta mezu hori, ez, zezuk egin eta zuretzakoa gorde, eta bakoitzak ikusiko du gero nola kudeatuko duen bere egoera, ez? Eta segurtasun sentsazioa ematen dagoena, ez? Nire mutila gogona ez, zula, nire zer gertatzen baldin bat zait, hemen dauko segurtasun plana, hemen dauko gure dirua, eta jazate, eta besti bezai. Claro, horrek garrantzi ideologiko handia du, beste klase kontzientzia berrindu egiten du, eta norbanakoa da, langilea da bat norbanakoa, eta bera bakarrik enpresaren aurrean, adosten du enpresarekin, enpresa nahi duena, noski. Eta gainera, arbitro jartzen du nor da banku bat, atara kontu, ez da, ze eredutaragoa zen horrela. Da hori kooperatibatan, hori da beste debate bat orain hemen daukaguna, ez da, zer diren kooperatibak eta norantza doa zen, da zuk aipatu duzu Ulma, begira. Datorren astera kutsiko dugu nahi baduzue gai hori ere. Debate hori. Hemen utzi behar dugu, gaurko solasaldia ere. Eskerrik asko beste bingurean izategatik, Maialen Farrira eta Carmelo Landa, plazer bat, eta egunero bezala, ordu bietatik aurrera eguneko albiste nagusiak Karolina Suarez lankidaren eskutik, ondo izan.